Eta bestela. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ostirala da eta gu laborategitik atera gara gure ohiko estudioa, gure etxea utzi eta errepidea hartu dugu. Eta iritsi gara beste laborategi batera, Sormenaren laborategi eder batera, 1200 metro kuadro dituena. Andoaingo Bastero kulturgunera etorri gara eraikinaren 20. urteurrena ospatzera. Ongi etorri Basterora. Duela 20 urte zabaldu zituen ateak Andoainen Bastero kulturguneak. Eraikin abangoardista hau Peña Gantxegi Asociados taldearen lana da. Eta sorkuntzan Luis Peña Gantxegi, Rocío Peña eta Mario Sangali arkitektoek hartu zuten parte. 2009ko apirilaren 2an zendu zen Peña Gantxegi euskal arkitekto ospetsua. Donostiako haizearen orrazia eta Gasteizko Foru Plaza egin zituelako ezaguna. Beraz, ohorea da, berak egindako eraikin batean egotea. Gauz asko gertatu dira hemen 20 urte hauetan, Donostiako Orfeoiaren emanaldiarekin inauguratu zenetik. Goiuri, izango zara gure hemeroteka? Guk ohiko moduan saioaren hasieran efemeridiak eta musikariak aipatuko ditugu eta zuek Basterorekin duten lotura aztertu ados? Bai, txez. Murgil gaitezen nostalgiaren itsasoan. Itzuliko ez den inozentzia behin esan zenidan arrazoi zenuen aro bakoitza azte zinatela izango naiz une berrien zain esperoak izan. Esandakoa egin dezagun bidaia iraganera goazen 2003ko azaroaren 3 hartara. Diote memoriari lotuen dagoen zentzumen sistema usaimenarena dela, baina irratian oraindik ez dugu lortu usainak igortzea, beraz, bigarren aukerari helduko diogu, musikari zuzen ere. Zer entzuten zen 2003ko azaroan, klasiko bat. Euskal Herritar guztiak liluratu gintuen abesti bat, Kenzazpiren ilargia. Urte hartan argitaratu zuen Kenzazpik bere bigarren lana, Bidean, Gordiskak diskoetxaren zigilupean argitaratutakoa. Diskoan, taldearen 3 mugarri garrantzitsua agertzen dira. Arrakasta itzela lortu zuten 3 abesti. Haizea, Gutuna eta Ilargia. Zuretzat ilargian lapurtuko nuke gauero eta zu zaude bere argia ikusteko irriparrez gero minez eragitidazun egarra nire zua zalidan zara gaueko izar bakarra ez zara. Indindindin, hemeroteka. Kenzazpi taldeak ondo ezagutzen du Bastero. Argiak lana aurkeztera etorri ziren, badibidez 2008ko udaberrian, 2011ko txaian beste kontzertu bat eskaini zuten hemen. Einaute Lorri eta bakarlari gisa ere itzuli da Basterora. Deserriko kantak aurkeztera 2013an, Irteera argiak proiektuarekin 2019ko azaroan. Fantasia bere azken lana orkestera etorri zen, ona aurten urtarrilaren 2an urtea hasteko modu paregabea. Nora zoaz ameslari oi.
Bastero kateak ireki zituenean, Kenzazpi entzuten ari etzena Berritxarrak entzuten ari zen. Urri hartan argitaratu zuen Berritxarrak taldeak Libre diskoa. Taldearen laugarren diskoa izan zen, hasierako formazioarekin egindako azkena. Bai, ziur gazte asko diskoa entzuten ari zirela Bastero inauguratu zenean. Izan ere, 2003 urteko estatuko diskorik onena izan zen Rock Sound aldizkariaren aburuz. Eta bereziki ezaguna egin zen Denak ez du balio kanta. Rise Against taldeko Tim Makira zen ahotsak lagunduta. Meroteka. Zer dezu orain? 2012ko maiatzaren 27an, hementxe, Bastero kulturgunean musika zuzenean Atari digitalak antolaturiko jaialdi akustikoan Gorka Urbizu entzuteko aukera izan genuela. Jaialdi hartan ohiko jardunean talde baten laguntzaz aritzen ziren musikariak bakarkako lanaren goxotasunean murgildu zituzten. Honakoak izan ziren partaideak. Zalua Urain, kokin taldeko abeslaria, La Jodedera euskal taldeku batarra, Koldo Soret, Surfing Kaos taldeko kantaria, Xabi Solano esnebeltza taldeko kidea, hain bat, Arrasateko neska laukotearen egitasmoa. Joseba Balestena, 66ers eta Submission City Blues taldeko gitarra jotzailea, Gorka Urbizu, Berritxarrak taldeko kantaria, Okene Abrego, Inoren Eroni taldeko abeslaria, Igor Arzuaga eta Luis Bil laudioko bikotea, Imanol Lubeda, Bidertzean eta Deaberok teilatuetan taldeetako kidea, Gaizka Insuntza musikari gernikarra eta Toño Muro Iruñeko musikaria. Bertzean topatu ditut poesia, kantua eta desioa, Peloskon gortako leloa, are fidelaren bozera beha. Baina Berri eta Kenzazpiren doinuek Euskal Herriko txokoak betetzen zituzten bitartean, hementxe herriko talde batek beste lan bat argitaratu zen. BAP taldearen Bazen. BAPek Andoaingo gaztetxean emandako azken kontzertua CD eta DVD banatan jaso ziren eta 2003an argitaratu zituzten. BAP, babarruna eta aza popularra 1984 urtean Andoainen hemen sortutako euskal musika taldea da. Ziur gaur saio honetatik pasako diren bat baino gehiago, kontzertu hartan izan zirela. Nor etorriko da ba? Modu batera edo bestera Basterorekin lotura izan duen jendea hurbilduko zaigu. Hasteko Ana Maria Aranburu, Garbine Agirre, Joni Ubeda eta telefonaren bestaldean izango dugun Mikel Emezabal elkartuko ditugu mahaiaren bueltan. Udal ordezkariak ere espero ditugu. Andoni Alvarez Lete alkatarekin eta Marta Lasagoini zinegotziarekin ere hitz egingo dugu. Beste Andoaindar ilustre batzuk entzuteko parade ere izango dugu. Ixiar Oreja, Mikel Moreno, Aitor Mendiluze eta Jon Oiartzun Jomes Basteroren inguruan eta gaur arratsaldean egingo den ekitaldiaz ariko zaizkigu. Ez dago gaizki 20. urtemuga baterako, Tira bazaroak iruditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Eta gu Bastero kulturgunean. Zuekin Jaun Andreok Basteron kontzertu mordoa eta mito batzuk ere ikusteko aukera izango zuen gizona. Julen Goikoetxe horbe oso, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Jaun Andreok Bastero inauguratu zenean oraindik gaztetxo xamarra zen emakumeaino gerora ja Basteroren bigarren hamarkada hori ezagutzeko aukera izango zuen emakumea. Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon! Izketan ari zaizuen hau, bai, ja, Bastero inauguratu zenean, pixkat, kontzertuetara joateko moduko adina zuena. Inigo Asensio Lurride naiz, gaur bigarren kafeak 657 dugu, 11 gabiltzak gure estudiotik kanpo, gustatzen zaigulako, horrelako gauza ederra gertatzen diren tokietara hurbiltzea. Goizak 10 eta 15 minutu ditu, azaroak 3, eta gu hemen 3 gara izketan, baina laizter 6 ere izango gara mailaren bueltan, zuekin saio berezia osatzeko. Ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
uretan murgildu da itxasarrain txikien atera. Uraren ozkirriaren zirrara ondarre pelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean erraino. Goizeko 10:06 minutu eta guk egunero bezala maite duten tartearekin emango diogu hasiera gaurko saioari, baina dagoeneko txatean ere badaukagu festa eta hemen agurtuko ditugu. Aupa temazo dio Spidermanderrek, ez dakit 10:07 ze abesti jartzen ari ginen. Bexamela. Aha. Edita Brokosek egunero bezala egunon eta bere bihotza Palestinarekin, hemendik ere bat edita zure eguneroko aldarrikapen eta gogorarazpen honekin. Indiokarrek dio egunon gaztiak, aupa, inigo hotza, bueno, hotza ez, fresko, baino ondo tamainan, kontua da Julen mangamotxitan ikusten dugula hemen, eta halako desoreka bizuala sortzen du, ezta? Bueno, erantzun dizuet, fresko, ondo gaude, baina, azpitik ere ez da bat arropa gehiagita plumiferoarekin kategorian. Ni iaz basteron tan xugeiras ikusten izan nintzen, ikusi non da haze festa, gorka bai, zuk ez bat bera galtzen, baina bai, tanxu geiraz ere hemen izan zen eta zenbat talde. Indiokerrek zorionak bastero, bai, zorionak bastero, horrekin abiatuko dugu gaurkoa, izango dute ospakizunetarako parada egun guztian zehar, gero hariko gara ere arratsaldeko ekitaldi horren inguruan, baina Julen guke egunero bezala maite dute heldu behar diegu eta zu kontatu beharko diguzu zurea. Bai, nireak badu basterorekin zerikusia, zu ere tartean izango zilet, pentsatzen dut garai hartan, eta gero mai inguru honetan, mai pare-parean daukadan Joni Ubeda ere, zeharka ere harrapatzen du, maite dute honek izan ere, Joni bera zuzenduko digu akaso, baina uste 2004 urte buelta izan zela, Kike González eta Bidertzeanek, hemen Andoaingo Bastero kulturgunean eskaini zuten kontzertua, eta ez dakit nola, eta horregatik diot akaso inigo zure tartean izango zinela, zer orduan bagenuen, kontzertutara elkarrekin joteko ditura, Kike González eta Bidertzeanen zale ere baginen, eta ez dakit nola iritsi zitzaidan, jaso nuen Bidertzeanen kontzertuaren grabazio egun hartakoa. Pare bat biru kamararekin grabatuta, ez dakit nondik iritsi zitzaidan, eta askotan ikusi nuen grabazio oso txukuna zen egia esan, baina maite dut honek badu bere maite dut eza ere, ze azkenean badakizu ordenagailu zaharra eta disko gogorre zahar bat banituen, biak ere ondatu ziren, eta han galdu zen grabaziora, barruan geratu zen. Uste dut Julen hemen eskaera bat egiten ari da zeharka. Bueno. Eta ezertan aurrera egin horretik uste dut gure gaurko gonbidatuak ere aurkezten hasi beharko dugula, pixka eta alusioengatik ere, Joni aipatu delako. Ana Maria Aranburu, Joni Ubeda eta Garbin Agirre, hiruro, ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Entzuten zaituztegu hirurok ez, bi mikromen itxita dauzkagu, orain bai, Ana Maria egunon, hurbildu mikrofon hortara, beldurri gabe, bai? Eta Garbin egunon? Egunon. Bale, oso ondo. Zuzenketarik egiteko dago, Joni Ubeda? 2003ko abenduan. Irua zen, bale. Ondo da, hortxe zuzenketa egin da. Baina hortxe, disko gogoratzen dut, disko gorra ondioietako da neukan, berori zitzaidan, eta barruko disko apurtu zitzaion, joan itzen denda batera galdetzera, eta 1.300 euro eskatzen zizkidaten disko gogor hartako materiala berreskuratzeaz. Eta zaletasun handia genuen Joni, baina hainbesterako ere. Pixka bat gehiago jarrita, akaso berriz ere elkartuko zaituzte. Horixe. Ondo da, maite duten tarte abiatu dugu, zuek ere txatetik jarraitzen gaituzuenok bota zuen maite dutak, edota Bastero kulturgunearekin lotzen zaituzten anekdotak edo momentuak, baleino gorkak ere esan digu ez, xugiraz ikusten egon zela. Goiuri, zein da zure maite duta? Nire maite dutak ere lotura du Basterorekin. Aritu naiz ni hemen hemerotekan arakatzen eta topatu dut basterokulturgunea.blogspot.com blog ataria eta bertan ikusi dut 2011ko azaroan Las Aventuras de Tintín filma eskaini zutela hemen eta marka guztiak hautsi zituela, 700 pertsona etorri zirelako pelikula ikustera. Eta orduan baliatu nahi nuen, ez dakit, efemeride edo mugarri kontatzeko, ni oso Tintín zalea naizela eta uste dudala ez dudala inoiz kontatu hemen bigarren kafean. Egia esan nik enekien. Asko gustatzen zait Tintín eta irakurri dudanean Basteroko blog horretan Las Aventuras de Tintín edo Tintinen abenturak ikusle kopuru errekorra dena gainditu zuela, pentsatu dut, begira ze ondo, eta badakit gaur gauen zer ikusiko dudan. Pelikula hori ikusiko dut.
Tira, nik enekin oso ondo nondik joko genuen maite dutekin, baina denak basterorekin lotzen baduzu, nik ere badaukat nondik tira. Bueno, hasteko, niri ere Juleni bezala oroitzapen asko datozkit, ez? Hemen ikusitako kontzertu askotakoak, itzulera gogoangarri batzutakoak, esaterako Lorelei taldearen kontzertuaren, taldearen itzulera kontzertua hemen ikusi genuen Julen, ez dira inbeste urte izango. Lau pabos, pandemia aurretik izan zen? Hortxe, Hortxe ez? horretik Bai, 2019 akaso izango zen, eta tira badauka ez, hola guretzat ere, iaia garai antzekoetan ez, bidertzianen oso zale ginenean, eta kik ezagutzen ari ginenean, Lorelei orduan bazebilen Forte Xamar, eta gero urtetako geldialdia eta gero itzuli zen, eta horrelakoak badatozkit, baina batez ere, maite dut horrelako espazio batek erabiltzen duenarentzat, batez ere gurekin ditugun hirurentzat, ze besteok baditugu ez, gure herrietan ere gure antzoki kutxunak eta bar, sortzen duen energia hori, ez hainbeste momentutan egon zara hemen, izan hori pelikulatik usten, antzerkian, musikan, bertso saio batean, danakoan, hartzen duela ez, pixkat bigarren etxe giro bat, edo behintzat kultur giro horretan gabiltzan ontzako, oso goxoak diren tokien traza hori, eta pentsa ez, arkitektura moderno xamarra duten inguru hauek, lehen aipatu dugu ez, Peña Gantxegi arkitektuaren lana, eta hartzen dute, ez da egit, erabiliaren erabiliaz, ez da egit, berez harriak ez duen goxotasun bat, eta behintzat ez erabiltzen ditugun ontzako, badira leku goxoak, gaur ibili gara hemen gauzak montatu horretik, atzeko pasioetatik eta bueltaka, eta imaginatzen dut zenbat historia dauden, ez, korridore horietan, backstage delako horietan, ate batutatik sartu eta erdigalduta ibili diren artisten gorabera guztioiekin, eta maite dut hori ez, hor edozein antzokik duen bigarren bizitza hori, ezagutzen ez den pasarte sorta hori, eta maite dut gaur pasarte horietako batzuk behintzat kontatzen edo gurera biltzen ere saiatuko garela, beraz horixe nere gaurko maite dut. Zure lehiopetik pasatzen nintzania. Zure lehiopetik Tira, baina gure gonbidatu ere esan diogu, maite duten tarte hau eurekin ere lutzatuko genuela, eta beraz, hola eserita zaudeten bezalaxe, Ana Maria Aranburu, zuri eskatuko dizugu zein den zure maite duta. Bueno, egunon. Ni bastetokin jarraituz, esango nuke maite dut, edozein ostiral bat, negu gorrin, plana eukitzea, eta hemen emankizun bat politia eukitzea, eta etxetik etorri, ikusi, bitartez zenbait jende agutu, eta, aukera politia hori bizitzea. Ana Maria Aranburu basteroko bazkide eta erabiltzaile sutsua da. Ez dakit dozenaka edo ehunka nola nortu behar diren Ana Mari hemen egindako bisitak. Ez dakit, asko. Gauza batengatik edo bestengatik, bai erakusketa bat dagolako, bai zinea ere etortzeko itura badet, beste emanaldietara ere. Gero, koruan kantatzen dut, ensaioak ere hemen izateitugu, orduan zenbait aste uste hemen pasatzen dute. Gauza bai, egun askotan. Eta bai, basterok nik usten dut zenbait jenden bizitzan, indarra duela. Beraz, zu bazaranik aipatu dudan, ez dakit, porlanari zetaren goxotasuna topatzen dion horietako ez? Bai. Lehen esan dutena, gainera, bizitza sozial bat iteko aukera ere ematen du, hori jendea elkar ikusten gehalako eta agurtzen gehalako, batzukin hitzekin, beste batzui agur esan. Baina, begirada hortan jende asko sartzen zaizu, eta emanaldiak ere, emanaldi politia asko izaten ditelako. Joni Ubeda, zein da zure maite duta? Ni benetan egia esan behizen, nik maite goiza libre euki eta bigarrengo kafe hartzeko aukera izatea. Basteron kafe ederra atatzen dute. Bestela ere, bastero hori lotuta, nik maite dut gauzak ondo ateratzen dira egun horiek, ez? Eta ipatu dituzue 2003ko abenduko hori, oso ondo ateratzen emanaldi bat izan zen, gogoangarria, gogoan dut gero txuri beltzen goitzeko ordu txikiak arte egon ginela, hauek ostatu hartu zutelako txertotan, udalak, Garbine Agirreren bitartez dena esatera, lotu genuen emanaldiura, bezperan kafe antzokien izan ginen Bilbon, eta horri lotuta, horlako gauza gehiago ere izan dira, ni gogoan dut ere, zuek ere seguro oso zaletuak zaretela, Paranoia kantariarena, Paranoiak bere ibilbidean egin zuen disko bat, Amparo Sánchez bezala, bakarrelari bezala, eta disko ura
Garate Estudiosetan egin zuen Kaki Argarazorekin, eta gogoan dut, Kaki Argarazo Anparoren deia jaso nula, Ionitzan estudiora, eta bazuten gogoan nolabait bira eri ekiteko, hemen bertan egiteko asmoa. Eta orduan, nik nolabait egin nun bitartekari lanak, eta beti ez dela Basteron Garbiñek eta hemengo lantaldeak oso harrera beroa egin zuten, eta uste dut oso emanaldi politia izan zala, eta hori, lankidetza horiek ere nik maite ditut, bai. Garbine, hemen ere ari dira, zure izena aipatzen. Bueno, Joni Ubeda orkestuko du, lehen ere aipatu dugu musikaria, Bidertxan taldeko kidea, Aiurriko kazetaria, eta hemen Basteron ere, hainbat eta hainbat momentu bizi izan dituena, baina kaso, Basteron hasieratik eta Bastero existitu aurretik ere, Bastero zertan izango zen eta oso ondo ezagutzen duen emakumea da Garbine Agirre, kulturteknikari bezala egintzen dituen Garbine hamarkadak esango dugu, urte askotxo, eta tira galdetuko dizugu zuri ere, zein den zure maite duta. Bueno, Basterori lotuta esango nuke, bertan eman dituten 15 lan urteak, beraiek utzi diaten zapore gazi gozoak, gehiago gozoak gaziak baino, bueno, denetarik izan da. Eta besteak beste elkarlana, eta Jonik aipatu duen bezala, elkarrekin gauza desentetarako izan genuen harremana, eta aipatu dituen bi horiek, San Berdet Kike González hori nik ez nuela ezautzen, Joni bidez ezautu nuela, berak proposatu zidan, eta Paranoiaren ere bere bidez izan zen proposamena, eta izan zen baita ere gogoan hartzeko konzertuetako bat. Oker Espaniz, Kike Gonzálezek lan berri argitaratu du, gaur edo atzo edo noiz izan dau, azken orduetako kontua izan da, beraz, ez da egit, konstiente izan den Kike, baino bere omenaldi etxora egin dio Basterori, eta uste dut berak ere ondo gogoratuko duela leku hau, hemen elkarrekin aritu zinaten, eta esango nuke Joni, Bidertzian eta Kike Gonzálezen harremana nolabait, hemen inguruan sendotu zela, kontzertu haietan edo kontzertu hartan. Nik pertsonalki bezperan ezautu nuen, aurrez aurre, bezperan frantzokiko emanaldian, gogoan dute taula gainera igo, eta anaiari esan ziola orkestu izkiazu mese zure taldekideak, eta horrela, eta gogoan dut, egun horietan elkar ezautu genuela, gero ondoren, harremanak iraundu, gero ondoren gure taldeko Carlos Arantzegi bateri jolea zuzenean aritu zen urte luzez, disko batzuk ere grabatu zituen berarekin, eta handik 2 urtetara Kike González ere gure kantu batean sartu genen, euskera zabesten, non dira diskoan. Se despiden del invierno. Bai ez da ezakegu gaur izan dela, ezin bai ez da ezakegu Kike Gonzálezek Basterori omenaldi egina jote zion, baina azaroaren 3 aukeratu du bere disko berria, Kopas deiate kaleratzeko, eta tira saiontan oso zalere bagaren ez. Kantonekin abiatuko dugu nolabait esateko, maite dut tarte honen osteko tartea, baina esan daiteke maite dutekin ere nolabait dagoeneko kokatu dugula urrengo minutuetan izango dugun girua bera. Esango Juri? Txateko eskatu diezu maite duta, barkatu. eta gero ez diezu entzun, eta hementxe ari dira. Nire maite duta gauzaren bat ospatzeko familia guztia elkartzen garenean. Adibidez, gaur, nire lehengusinaren urteak. Spidermander, lehenago esan duzu itzaizula okurritzen, orain bai. Eta filma oso ondo dagoela, tintinena, pentsatzen dut. Bai, eta nekane azaleik dio egunon. Egunon, nekane. Egunon guztioi. Egunon guztioi. Herida y cicatriz al mismo tiempo. Y las bestias del infierno y los pájaros del cielo y su señor. Bueno, hirukote aipatu dugu, Basteroren bueltan zabiltzaten 3 pertsona, edo ibilizareten 3 pertsona, nolabait ere, ez dakit, erpin ezberdinetatik edo Basteroren buelta horretan, eta Ana Mari, lehen aipatu duzu, maite dute garaian aipatu duzu, maite duzula hemen inguruan sortu den, ez dakit, familia moduko bat ere sortzen da, ez da, inbeste urtean hemen ibilita, esan duzu, ostiral batean etorri, eta hemen beti badela zerbait, eta plan hori egitea maite zenuela, abesbatzaren eremu ere aipatu duzu, azkenean sortzen da, ez horrelako leku baten bueltan, familia moduko zerbait. Bai, dudik ez dago,
jende berdintxua mugitzen gehala, orokorrean, Ez badaude zenbait emanaldi oso arrakastatsuak, eta orduan jende asko etortzen da, baina badaude beste batzuk, bueno, esango nuke, esaten da bezala betikoak, hemen gaudela, esango nuke askotan eserleku berdintxuetan gaina eseritzen gehala, eta bai, nik uste sortzen du, olako herritartasun bat, bueno, hemengoak, andoainen gaude, eta osatzen dugu. Naizta gero, gure eguneroko bizitzan, jende horiekin, jo eta jo bai, baina ez daukagun harreman oso estua, baina bai, ondo, sortzen da. Eta gero, Garbine, zurekin ere aipatuko dugu modu sakonagoan, baina Ana Mari hor bada baita ere ez, kontsumitzaile edo erabiltzaile aldetik, kanpoko ekoizpenak izaten dira, kanpotik badatoz ikuskizunak basterora, baina zuk esan duzun herri mailako giro hori ere mantentziak ere laguntzen du, ez? Bertako jendeak eta kuadrilatxo hori behintzat hemen mantentziak. Bai, nik uste baietz, denok azkenean ez dakit alako afizio edo zerbait berdintxua daukagun jendea izango geha, orokorrean etortzen geranak. Eta orduan, bueno, beti daude gero bukaeran komentarioak, gustatu zaizu, o bai, o nola junda, eze politia, ez dakit, horreko giro bat sortzen da, girotxo bat. Garbine, denboran atzera egin behar dugu, zuk aipatu diguzu, Basteroren aurretik ere bazebiltzala hemen Andoain inguruan lanean, Basteroko aurten 20 urte betetzen ditu, aurretik hor 80. hamarkada horretan edo izan zen mugarri moduko zerbait, ez da, uste dut, orduan hasi ziren lehendabiziko kulturretxeak, lehendabiziko kulturtaldeak, arte eszenikoen inguruan ere lehendabiziko talde profesionalak garai buelta hartan hasi ziren sortzen, eta hor erakunden aldetik edo uste dute izan zela, ez nolabaiteko bultzada bat eman izitzaiola herrietan, ez dakit Bastero bezalako, edo behintzat horrelako ekintzak garatu izateko azpiegitura bat ezartzeko saiakera edo bultzadatxo bat izan zen. Nola gogoratzen dituzu garai haiek? Bai, 80. hamarkadaren esan dezagun bigarrengo zatia, bueno, efectivamente, administrazio desberdinak hasi ziren bere kulturpolitika garatzen, ezta? Eta, bueno, kulturpolitika horien oinarria zen nola ere kultura sustatzea herritarren artean, bai egiten edo bai egiten zenaz gozatzen edo ezagutzen. Orduan, bueno, Andoainen ere holaxe hasi izan udala, garai hartan udala, eta, bueno, guri tokatu zitzaigun politika hori kudeatzea, teknikari bezala, eta hasi ginean bai herrian sortzen zana, edo herritikan kanpo sortzen ari zana, Euskal Herrian bertan, antzerki taldeak eta ez zegoela azpiegitura egokirikan hori eskaintzeko, ez? Garai hartan herri askotan jo genuen frontoietara, frontoia zeukaten arazo guztiakin, akustika txarra, hotzak eta bar, elizetara, besteak beste, jende asko elizara ezan juten. Orduan, nola batxere zerrenda hori eta ja konstatazio egiten dezunean, udalak nola batxere ikusi behar du edo ez dago aukerarik hau egiteko, edo bestela egin nahi baldin badugu, aurrein behar zaio azpiegitura egokia sortuaz, ezta? Eta holaxe izan zen, 91an, legealdia bukaera horretan, udalak hartu behar duen erabakia, areto berri bat egin behar dugu, Andoainen ez daulako ezer egokirikan. 91an hartu zen erabakia, eta 2000 arteetzan, 3 arteetzan iriki, nola txere bilbide luzea izan zen, baina gaurrengo begiratuta gaur egunetik ikusten duzu, denbora galtzerik etzalaia egon. Nola batxere, gauzak esaten da bezala erderaz, las cosas de palacio van despacio, erabaki behar da, erabakiak hartzen diranean proiektuak enkargatu behar dira, lehiak eta bidez itzen dira, horrek daukamaki prozesu bat, lehiak eta aukeratzen denean aurre proiektu bat onar ikusten duzu, baina gero aurre proiektu hori biazaizkio zuzenketak, ahalik eta ondoen afinatzeko zer nahi dezun, eta gero obrain behar da. Orduan, proiektua luze jozun, baina, azkenean 2003an lortu genuen hau zabalik egotea. 80. hamarkada maiera, 80. hamarkada hasierari buruz ari gara hitz egiten, orain 2023an, ikusten duzu hau dena eginda eta eraman duen garapenarekin eta bilakerarekin esaten duzu, nola etzen egingo, nola behar genuen hau. Baina garai hartan, zuk esan duzu, hainbat herritan akaso zituzten instalazioak egokituta egin zituztela lehendabiziko urtea, baina hemen zerbait berri egin behar zen, eta pentsatzen du garai hartan bertigo puntu bat ere emango zuela, ez da horrelako proiektu batean sartzeak. Bai, da gaina, asuntua da, nola batxere herri guztietan, Gipuzkoan herri guztietan edo ia gehienetan, tamaina batzuko herrietan, bazeudela zine pribatuak,
itxirik zeuden zine pribatua, bueno, zinearen berakadaren gatikan, ezta? Eta Andoainen zegoen olako areto bat. Eta hasiera hartan, esan ditut frontoiak eta arizak, baina baita ere aretori alokatzen zuen udalak. Herri askotan hori izan zen bidea, alokatzen hasi eta udalek erosi zituzten aretoiek, eta bueno, diputazioaren diru laguntza bidez, egokitu ziren. Gure kasuan, udalak egintzunelako saio bat, agian horregatik anjuntzan, 80 arte, hartu eman luze batzuk egon ziren, eta ez zuten bere fruitu eman. Eta esan behar da, momentu hortan pixkatura frustrazioz bizi izan genuela, ez da? Nola ere beste herrietan aurrea jozute bezalaxe, Andoainen zeron gelditu ginen, hartu behar zan erabaki berri bat, horrek luze joko zula ikusten zen, baina gaur egungo perspektibatikan pensatzen dut, suerte izan zela, ura gaizki atera izana. Ze momentu honetan ikustet, astero egitxe erabak izan kokagunea ezin hobea dela, eta denok atera gala irabazten. Gero, orube bazan, zaila zan geografialdetikan, baina egia zan, ematen zuen aukera, nola atxere nahi genuen proiektua, osotasunean inungo mugari, bez eskubirez ezkerra ez genulako beste edifiziorik mugatzen zuen. Orduan, luze gojozun, baina nola batxere baitere aukera gehiago eman zizkigun. Orduan ikuste gaur egun behidatuta, orduko frustrazioa momentu enten ikusten dut oportunitatea bezala. Ana Mari, zuk erabiltzaile edo kontsumitzaile bezala, garaiaiek nola gogoratzen dituz, esan nahi dut, zabaldu zenean, horrelako azpiegitura bat, horrelako instalazio bat jartzeko proiektua martxan jartzeko idea zegoela, zuk herritar bezala eta kontsumitzaile bezala herrian ze giro somatu zenuen? Nik usten dut, gehien bat espektantea ginela, zai irakurtzen genuen, proiektu zerbait, albisteren bat, badi joaudea, geldiuneak ere ikustezian, eta baina, barrutik nik ez nun bitzitugu. Baina, bai zai eta gogoz, bukatzeko taia ikusi genunean, hor badi joa, zai jarri ginen ikusten dut denok. Eta aurre ikusten genuen, ez dakit, aukera honak emango zizkigula gauza askotarako. Donosti ere, Andoaindik ez dago dut, eta joan gaitezketzen, gauza ikustea, eta hola, baina usten dut, gero da ikusi dela lujo bat izan dela guretzako, hainbeste eta hainbeste emanaldi eukitzea herrian bertan, eta seguru nago, horietako, ez dakit, ia oso gutxitara gujungo ginala Donostiaino ikustea. Ondaude, ez dago duti, baina, pereza ematen du, jonin behar da, iluntzean etorrin behar da, eta pereza, herrian eukitzea alako emanaldi on asko eta asko oso lujo bat izan da. Tamainarekin asmatzea ere ez da erresa izaten, herriak behar du zerbait ahalbidetuko duena maila bateko emanaldietara, kanpoko artista nazioartekotara, eta eta jotzea, eta era berean herriaren beharretara egokitzen den zerbait ez, eta uste dut hor, ere asmatu zenutela ez Garbine, eta pixka Joni ere galdera ez, zuentzat oso antzoki referentziazkoa izan da hau, noski Tolosako Leidor aretoa bera ere, baina esango nuke badaukela ez, talde batek goxo sentitzeko moduko tamaina, eta era berean arrakastandiko talde bat ere bertan aritzeko moduko tamaina, horrek hori ez da erresa topatzen. Egia esan dezuenean burua usten artean bat izan zen, ez da, bizka tamainarena. Nola bat ere diputazioa bazeuzkan sailkatuak diru laguntzak eta orduan zegoen Andoain bezala 500 eserlekutakoa edo handiagoa, horre zalantza asko sortu ziren. Eta, azkenean 500era jozan, eta Anamarik esan duen bezala, gehienetan, askotan esango nuke, eserlekuak sobran izaten dira, ez da? Gauza intimoagoa direlako, edo gertukoagoa direlako, edo ez hain ezaguna direlako. Askotan, ez hain intimoa, baina ez direlako ezagunak izan, ez da? Eta beste momentu puntual batzutan, 500 horiek betetzen dira, ez dakate sensazioa askotan jendea kanpoan gelditu da nikan sarrerik gabe, beraz nik uste tortan neko orekatua dagoela bai. Eta musikariarentzat Joni badu ez, tamaina, goxo aritzeko modukoa. Bai, eta gero ere badu berbada ikuslegoak ez dio horri erreparratzen, baina Garbinek hemen egin genuen mai inguruan bai aipatuzun azpiegitura aldetik, taula gainaren atzeka aldetik ikusita, sekulako sakonera eta luzera du, eta argien azpiegitura, soinu ekipoarena,
baliabide asko eta onak ditu, eta hori oso importantea da, musika taldeentzat, alor teknikoari erreparatuta. Bestela artistikoki, bai, nik uste 500eko eserleku duen areto bat, demagun esnebeltzaren oso zalea baldin bazara, 500 lagun baino gehiagorek aurrean jotzen dute gehienetan, baino 500 lagunek eukitza aukera esnebeltza hemen ikustea urriaren 3 izan zen bezala, niretzako lujo bat da ikusleentzat, beraientzat ere, ze gainean dauzkate zaletuak. Eta ez dugu aztu behar ere, hemen badola beste areto bat, ez da bakarrik auditoria, dago ekitaldi aretoa, oso garrantzitsua talde txikiagoentzat, herriko taldeentzat, beste jarduera batzuk egiteko, eta orduan alde horretatik auditorioa dago, erakusketa gela eta ekitaldi areto bat ere. Duintasunaren aienak Aipatu du Garbine Jonik herriko taldeak, herriko erabiltzaileak musikatik haratagokoak ere hemen ditugu, ez? Ana Mariren ordezkaritzan nolabait. Hori ere burua usten artean, ezta? Gauza asko bere barruan hartu eta goxatu behar dituen areto bat sortu behartzen, eta hor ere sortuko ziren 1000 zalantza, zenbateraino lausotu daiteke proiektu bat guztientzat leku izan dezan, eta hortan ere ibiliko zinaten, ezta? Bai, Jonek esan duen bezala, hemen gaine hori egitea denbora guztien areto hau dizitza egiten, baina, bi areto daude eta erakusketa gela badago eta musika eskola. Lehen esan deten, hau da, juten ganean, 80. hamarkadara, lehenbizin behar dena da diagnostiko bat, eta beharrak zerrendatze dira, ez da. Orduan, ikusten da, lehen esan detena, behar dela azpiegitura bat, herriko taldek sortzen dutena, eta sortzen laguntzeko gune bat, baino baita ere, kanpoan sortzen dena erakusteko. Hori dena nola bat ere konpaginatzeko. Jonek esan du, areto txikia herriko taldeentza, hori zuzendu nahiko nuke, segun ze niko ekeio da tamaina, ez da tamaina, ze tamaina eskatzen duen artistak berak, ze askotan herriko talde gaur bezalaxe elkarlanean egiten dutenean zerbait, areto handia behar da, ze eszenarioan neurrian gatikan behar dute, baina badago beste aretotxo bat, 200 eserleku dituna, baina, eszenatoki ere txikiagoa da, eta esan dezagun, musikan, ganbara, musika zetan dana, edo itzalditarako da, gauza goxoetarako edo nola ere gertutasun gehiago eskatzen dutenetarako, ez da? Orduan, hori dana, efektivamente, nola ere, baina nik uste, abiatu, ez ginela zerotik abiatu, leheno esan deten berdina, esperientzia bat genuen, orduan, genuen nola ere, kondizio txarretan, baina eskentzen ari ginean, hortarako genuen lasaileko aretoa, Elizak, orduan, lehen hori zailkatu genuen herrian zer sortzen zen nun eman, ez da, orduan nola ere horrek eman zigun pixkan neurria, eta hemen zer diseinatu behar genuen, ez. Joni, pentsatzen dut, 2003ko inaugurazioaren ostean, zuzeu musikari, kulturzale, eta baita ere, aiurriko kazetari bezala, ertz ezberdinetatik tokatu zaizula Basteroren bilakaera hau ikustea, nola bizi izan dituzu edo nolako bilakaera izan dute, 20 urte hauek? Pentsatzen dut pertsona guztien bizimoduaren tankerakoa, ez ni orain arratsaldeko sasietara etortzen ari aurre ikuskizunak edo zinemakizunetara, eta behar badadula 20 urte ikusten ez nuen edo bizi izan ez nuen alor hori ere ezagutzen ari naiz. Pena zartzen dez, euskarazko zinema eskintzen danean, jende gutxiago urrultzen ja. Hori ere, pena da, baina alaxe da. Eta bestela, ertz ezberdinetatik tokatu zaite bizitzea, eta azkeneko urtetan, nik balioan jartzen ari naizena da, estetikoki eta arkitekturaren ikuspegitik zelan dotorea egin zuten hemen. Hori kanpotik begira, eta gero barrutik begira, uste dut oso soiltasun horretan, eta ez da bat ere erresa, soiltasun horretan halako areto bat izatea ikusleentzat, artistentzat, eta alde horretatik
hasierako asmo hori ere nik uste du amets hori betetzen nahi dela, da egokitzea arte esteniko ezberdinetara eta hemen gaitasun hori badago. Hemen nazioarteko dantza konpainiak, nazioarteko artistak ere hurbildu dira eta beste tokietan aurki dezaketen azpiegitura hori ere hemen topatu dute. Eta orduan nik uste dut hori badala herri egiten dion elementu bat, baina era berean ere Gipuzkoaren ikuspegitik edo Euskal Herriaren ikuspegitik olako sare bat izatea ere oso nik uste nabarmentzeko dela. Erantzik geniko nuke gauza, balen osadunean, hasierako frustrazio hortatikan ez da, gero oportunidade bat izan zela, nola zerrendan esan dezagun pixkan Gipuzkoan atzean gelditu ginean, aukera izan gendun lehendikan egina zeuden beste antzoki batzutako, nola atxere falloak edo akatsak edo azpiegiturak ondo aztertzen. Asko mugitu ginen, asko begiratu genuen, eta nola atxere baitere erakutsi zigun zer akatset ziren berri horrepikatu behar eta ze gauza ondo zeuden eta honeak arri behar ziren. Orduan, nik alderdi horretatik uste dut, horregatik eskaintzen ditula aukera honak lanerako baita ere arete honek, artistentzako, bai dantzarik izan edo bai abeslarik izan edo antzeslaiak izan, nola bat ere, nahiko ondo txekeatutako proiektu bat izan zalako. Aipatu ditugu herriko musika taldeak, musika eta kultur eragileak, eta bada eragile bat, bada talde bat herrian ere bereziko garrantzia eta indarra duen, eta dain zuzen ere andoengo musika banda bera, eta bere zuzendarian Mikel Emezabal. Telefonoaren bestaldean dugu, Mikel, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Bai, kaixo, egunon, danoi. Tira zurekin nahi genuen tartetxo hartu ere, ibilbide honetan eta musika bandaren zuzendari lanetan ere, ez dakit burura etorriko zaizkizun, Bastero kulturgunearekin lotutako pasarteren bat edo izango ziren, ez? Momentu gogoangarri edo beintzatorre mugarri edo bilakatu direnak, ez? Bueno, bai, asko izan dira urte hauetan egindakoak, 20 urte hauetan, nolabait oso garrantzitsua izan zen guretzako aurrera pausa hau, ez? Bastero bezalako baliabide eta horrelako toki batekin kontatzea. Eta bueno, mai inguruan, izandako mai inguruan, aipatu nuen bezala, izan genuen oso esperientzi berezia, Oskorri eta bandarekin batera egin genuen kontzertuan. Uste, entzutera egin naizela musika momentuetan, ez da? Bai. Hori da. Bai, hori itzapenak. Bai, bueno, bereziki, eta hor, ointxe bertan Garbin entzun dute egunon danoi ere bai, eta Garbinekin zer ikusia zeukan anekdotatxo hontan, bueno, berez martxoaren 7an aurre ikusita zegoen kontzertua eta prestatuta zegoen kontzertua, zitenek 2008an. Eta, bueno, Oskorri taldearekin holako proiektu batian sartuta geunden, oso importantia zen guretzako ere, oso aitzindariare bai. Eta momentuetan, bueno, egun hartan gertatu zen beste garai batean historiko batean geunden, eta orduan martxoaren 7 hartan, eguerdian, atentatu baten ondorioz, handen gudalak hartu behar izan zuen erabaki gogor bat, ez? Eta zen, arratsalde hortarako aurre ikusita eta prestatuta zen kontzertua bertan bera ustea. Bertan ni ja presen neukan nire indumentaria guztia, kotxian joalaia Bastero aldea, eta Garbineren deia jaso nuen momentuan. Eta esan ez, hori ez, Mikel abisatu bandari eta adierazi hori, kontzertua ezingo deula egin, bertan bera utzi behar dugu, atzeratu egin da, etzan bertan bera gehiatu, baizik eta atzeratu egin. Eta gueltzako oso gogoan daukagun egun bat izan zen, aurkitu ginen bandakoak praktikamente, bueno, etorri zian espontaneoki, etorri zian auditoriora, eta estenatu ginen topo ingenun danokan, como, bueno, gehiatu geha hemen kontzerturik gabe, ez teknikorik, ez Oskorri, ez inor, eta bertan gehiatu ginen gu, ez? Eta zein genuen, jarri ginen jotzen, eta jarri ginen ensaiatzen, ordu, bueno, kontzertua izan behar zuena, han bakarri aurkitu ginen, gure repertoria bakarri jotzen, eta izan zen pixka tristia izan zen, baina, bueno, zorionez,
handikan 3 asteta edo hilabetera berriz kontzertua ja antolatu genuen, eta arrakastatxua izan zen. Egun mugitua, 2008ko martxoaren 7 ura, eta Isaias Carrasco hil zuen, eta hori izan zen kontzertua atzeratzearen arrazoia. Apirilaren 11an azkenean kontzertu hori gauzatzeko aukera izan zen duten Garbine, eta tira, Oskorri ere izan da, hemen Basteron izandako, taldeen zerrenda erraldoi hortatik, gure euskal erreferente horietako bat, ez? Bai, esango nuke oraindikan lanean ari dan jende asko pasadala Basterotik, baina antxe burura etorri zait, Oskorri Andoien izan da, eta, Basteron jo aurretikan, Bastero ez genuenean kiroldekin hon izan zala, bere aurre emanaldiekin, aurrentzako prestatutako emanaldiekin. Basteron ere eman zuen azkeneko kontzertu Euskadin Luis Jakek, Basteron ere eman zuen kontzertua George Mustakik dagoeneko dagoena, Basteron eman zuen kontzertua Pablo Milanez dagoeneko gure artean ez dagoena, beraz, batzuk edo beste batzuk erretiratu dira, edo batzuk hil dira, edo beste batzuk erretiratu dira. Baina, oantxe etorri zaizkiburua, ez dauden horiek ez. Horre lotura asko datozkit burura, baina Pablo Milanesen azken diskoan sokak grabatu zituen Xabi Zeberio, ari zen, Oskorrirekin hemen jotzen, eta bestelako proiektuekin ere ariko zen askotan, baina elkarlan horiek aipatuta burura datozkit bestelakoak, Mikel, aipatu duzuzuk nolabait, aitzindari xamar izan zinatela, Oskorrirekin egin zenuten elkarlan hartan, baina urte desente pasata gero, jarraitu du Andoaingo musika bandak bestein bat, ez dakit, musika taldeekin alako elkarlanak egin eta horre izan dira, ez, anekdota edo momentu gogoangarriak azken urte hauetan. Izan dira batzuk, esango nuke ointxe buruzari naiz, baino 5 bat izan diala, beste pirritxe eta porrotxekin egin genuena ere. Baina, bai, ematen du gure sortea beti kontra eukitzen deula, ze Sorotan Belekin egin genuen emanaldian, Sorotan Bele gogoan, izenekoa, eta aurre ikusita zeon fetxa ere, ia 2 aste faltazien kontzertua eskaintzeko, eta pandemia gainean eroizitzaigun martxo hartan, ez, 2020an. Egun hartan ere, izan zen, ez dakit, ematen zuen mundua bukatzea zijoala ere bai. Eta zorionez, egin izan genuen kontzertua 2020an ere bai, baino azaroan. Goatzen naiz oso ondo ze pandemiaren ondorioz neurri oso gorrak zian, eta enpresak beak, Sorotan Belek produktorak ekarri zuen pertsona batzuk bereziki publikoa zaintzea, ez jaikitzeko, ez mugitzeko bere tokitatik, eta distantziak mantentzeko, maskaria jantzi daukitzeko eta bar. Eta, banda atara ginean, hasi ginean lehenengo kantaren hasiera eskaintzen, nun espektakula bertan aztezan bakarri bandarekin, eta besti erdian azaltzen zian Urbil eta Sorotan Beleko kideak, ez, eta abesti erdian gu jotzen eginela batian publikoan somatu zuen zara eta ikaragarri bat mundu guztia zutitu intzan danak besoa gora, jendia zion, hori ez, festetako gogoakin, gogo izugarriarekin, eta orduan zaintzaileak zeudenak eta ezin zuten ura dana kontrolatu, ez, izan zan oso berezia ora ere. Lasai dagoela entzulea, mundua ez da amaitzen ari, ziaran delako fenomeno meteorologiko honek euria eta izea utziko digu, baina Julen Goikoetxea lankideak susto ederra hartu du, ze entzuten ari garen Sorotan Bele kantu honen 8 orduko ekaitzaren hasieran trumoi oso indartsuak entzuten dira, eta hor atzean zeudela Julen ikusi dut ezkerra eta eskubi begira, ala zelako ekaitzata. Tira, Sorotan Bele zen Julen lasai egon zaitezke. Abestia ezagutu ezpagenu bezala. Bai, hori da. Mikel Emezabal, eskertzen dizugu guretzat hartu duzun tarte hau, hemen gurekin ditugun 3 gonbidatuekin jarraituko dugu, baina tira, izango dugu elkarren berri eta ziur musika bandak ere izango dituen bestelako elkarlan edo aitzakiren batek ere, eramango gaituela bigarren kafea dagokionen hartzera. Hala, izan da bila, eskerrik asko zuei. Gero arte. Ondarraz
beteta nago, noma txukundu. 5 minutura intxe, zuzenean naiz irratian, hemen gara gu zuzenean Bastero kulturgunetik andoa indik, 20 urte betetzen dituen eraikin, egitasmo eta errealitate honen barrenetik, eta, muinak, erraiak eta sustraiak ondo ezagutzen dituzten hiru gonbidaturekin, aipatu dizuegu gurekin ditugula, Ana Mari Aranburu, Joni Ubeda eta Garbine Agirre, Ana Mari Basteroko bazkide eta erabiltzailea, Joni Ubeda, musikaria, Aiurriko kazetaria, eta askotan hemen ere Basteron aritutakoa, eta Garbine Agirre, urtetan esan da bezala kultur teknikari izan eta Basteroren nondik norakoak ondo asko ezagutzen dituen emakumea. 60 laizter agurtzeko orduare iritsiko zaigu, baina iraganera begira asko egon garen honetan, akaso etorkizunera begira ere jartzeko aukera badugu, gaur arratsaldean ekitaldi ederra izango da, horren ingurukoak asko ezin kontatuko dira, eta gero Ixiar Orejare gurean izango dugu, baita Mikel Moreno bera ere, beraz, spoiler txikiren bat egingo dugu, baina ez dakit Garbine etorkizuna ere badator, Basteroko 20 urte bete eta askoz gehiago bete beharko ditu. Nola bete beharko ditu? Holaxe espero dut, orain arte jakin duen bezala jakingo dula egokitzen, kulturaren nola ere molde berrietara, eta, Bastero jakingo dula nola ere hori moldatzen, eta guk herritarro, nola ere jakingo dugula baitere daukagun aukera hori eta luxua nola ere aprobetxatzen, ez? Ana Mari, nolakoak izango dira? Hurren urteak Basteron nolakoak behar lukete? Ez da egit, kulturaren arira, dagoena karri ikusteko aukera eman, eta nik uste dut denok disfrutatzeko aukera. Baita esan nahi nuke, jendearentzat, bazkide egitearen ez dakit indarra, bultzatzea, jendea animatzea, bazkide egiteko, eta, baditula bere onurak, beste inork baino lehenago erosi ditzazkegu sarrerak adibidez. Eta, eta nik usten dut animatu behar dela jendea. Ze batzuetan, alako tristura pixkat ematen dizu, jende oso gutxi inguratu denean, emankizun batea, esatezu, ez dakit alako lotxa bezala aktoren gatik, handagon jendean gatik, esatezu, baina ni etorri naiz, baina ni zergatik sentitu behar dut gaizki, baina ematen duelako tristura, ez dakit. Ez da askotan gertatzen, hori ez. Esan behar dago, eta aurrerantzean ere, jarrai dezala horrela, jende animatu, zetorri, eta jende gehiago ibili, esperientzi gehiago dira denontzat, eta udalak ere, bastakik gauza gehiago antolatuko ditu, edo, ez dakit. Bazkidetzaren arira erantzineko nuke berak ikusten du bazkidearen ikuspegia eman du, ezta? Nola ere onura batzuk ateratzen ditu eta badauzka aukera batzuk, ezta? Barruti begiratuta bazkidetza sortzen denean, nik uste sortzen dela, helburu batzurekin baita ere, eta bazkidea nik beti esaten dela pixkat ikusle kualifikatua. Normalean, bazkidea asko etortzen da, gauza askotara desberdinetara etortzen da, orduan nola bat ere pixkanaka joaten da ja irizpide bat osatzen, eta guretzako nik uste, lanean dagoenarentzako bazkidearen iritzia oso iritzi kualifikatu izaten dela azkenean. Aipatu duen Garbinek Jos Mustaki eta hemen bere Lametek kantuarekin egingo ditu hurrengo minutuak. Bastero.eus webgunean bazkide egiteko bidea oso erresa duzu, aldarrikapen edo eskaera honi nolabait bidea emanik, eta Joni Ubeda zuri ere botako dizut galdera bera, nolakoa behar du etorkizunak, nolakoa imaginatzen duzuzuk Bastero hurrengo 20 urteetan? Nahiko nukeena, esango dut, uste programaziorako eta beti egongo da orain arte bezala, aukera, artista bertakoak eta kanpoak ekartzeko aukera. Baina berriki, gaur izango da esan nahi dudenaren adibide bat, baina berriki ere gau beltza ospatu du Andoainen, eta herri elkarte, herri eragile, kultur eta gizarte mailako persona asko eta oso ezberdinak batera lanean aritu gara, eta izan dadila Bastero ere, olako ekimen eta mugimenduen aterpere, gaur azaroaren 3an Andoaingo artista on askok erakustaldia eskainiko dute, eta etorkizunean ere, herri egiten jarraitu behar dugu gizarte eragileok, kultura eragileok, eta Basteron ere seguru topatuko dugula kabia horretarako. Ana Mari Aranburu, Joni Ubeda eta Garbine Agirre, 60, mila esker, gaur gurekin tartetxoa hartzeagatik, eta tira, leku zoragarri honen
esandako muin hori sustraioiek eta xehetasun guztiak hobeto ezagutzen laguntzeagatik. Esker mila, gozatu arratsaldeko ekitaldia eta hurrengo 2 urteetan ere gertu gaudegu ere eta hemendik ibiliko gara kulturzale eta akaso kulturgile bezala, baina zuzenean lotuta zaudetenok goza ezazuela Bastero kulturgunea. Mi esker. Goizeko 11:09 oraintxe 11 jota eta gu bagoaz estudio zentraletara, naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila Egoi Belategi, egunon? Egunon zuei ere, ongi gaurko saioa, ondoaindik ari garela segitzen. Tire bagoizeko 11 ditugula, azken ordukoekin gatoz betiko lez, eta politikarlotik esan behar Pedro Sánchezen investidura saiorako akordioa sinatu dutela Esquerra Republikanak eta PSOEk amnistia legea, aldiriko trenen eskualdatzea eta finantzazio autonomikoari dagokion 15.000 milioi euroko zorra barkatzea aurreikusten du. Geratu zaitezte datu honekin bere iritzia eman duelako gaia zein Urkullu lehendakariak dio 15.000 milioi euroiek barkatzearen arira, ondo iruditzen zaiola Kataluniarentzat ona delakoan. 2008-2012 epealdi horretan izan zen egoera batetara itzultzen gaitu. 2012an dagoeneko diru kopuru honetaz hitz egiten zen Generalitataren aldetik. Eta hau izan zen 2012an gerora izan den prozedura politiko eta prozesu politikoaren jatorria hau izan zen. Beraz, ondo deritzot, katalanentzako ona baldin bada. Horrekin ate bat isten dela, pentsatzen du beraz Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak. Gainerakoan azken orduko bi espetxetatik, bata ona bestea ezen beste behintzat, Juan Carlos Subijana preso gasteiztarra Basauriko espetxera itzuli delako espetxe zentzako epaitegi zentralak 3. graduaren aurkako fiskaltzaren errekurtsoa onartu ostean. Berriz ere, enegarren aldiz esan behar, audientzia nazionalaren arrastoa sumaltzen dela hemen txamponaren bestaldean berriz, orain dela 4 hamarkada baino gehiagoko auziak tarteko epaitu asmo zuten Espainiako auzitegiek Jaione Jauregi, baina bart aske utzi behar izan dutela. 3 urtetik gora izan dute dena den behin-behineko espetxealdian Belgikatik estraditatu ostean, gainera etxetik urrun eduki dute. Denbora guztian Madrilgo espetxe batean eduki baitute. Eta amaitzeko, langabezaren azken datu eguneratuak enpleguaren bilakaera ona eten egin delako pasaden urrian, Hego Euskal Herrian langabeziak nabarmen gora egin baitu iraileko datuarekin alderatuta 3 baino gehiago. 3.614 langabe gehiago daude Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan 139.645 beraz guztira. Dena den, Nafarroan 130.000 langaben langa simbolikori gainditu badutere, esan behar Nafarroakoa ez dela azken 31 egunetan bilakaera txarrena izan duen datua. Nafarroan 684 langabe gehiago baitaude urrian aurreko hilaren aldean 2,37 gehiago. Aurreko urtearen aldean berriz 4,08 jaitsi da langabezia tasa Nafarroan, alegia 1.275 langabe gutxiago dituztela. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ere igo da langabezia, zehazki 1.782 langabe gehiago daude Bizkaian, 687 gehiago Gipuzkoan, eta 451 gehiago berriz Araban. Arabaren garapen negatiboa nabarmentzekoa da azken gorakada urte arteko kopuruak ere gora egin duelako, zehazki 59 langabe gehiago daude Araban, iazko epe berarekin alderatuta. Bizkaian berriz azken 12 hilabeteetan 1.541 langabe gutxiago zenbatu dituzte, eta Gipuzkoan 608 gutxiago. Gauzak horrela, 11:03 minutu ditugula, informazio praktikoarenak aipatzea falta zaigu besterik ez, gutxi aipatzeko lasai baititugu Euskal Errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera. Berriz ere konexioa beraz andoainera, berriz ere konexioa bigarren kafearekin, eta guraletik esatea, bueltan izango gerela betiko lez eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskarrik asko Egoi Belategi hortxe azken ordukoa, eta esan da bezala 12etan informazio gehiago 11 eta 4 minutu oraintxe eta guk aurrera egin behar dugu hemen Bastero kulturgonetik, gerora Mikel Morenorekin aritzeko aukera izango dugu, baina gaur 20 urte betetzen dituen kulturgone honen muinetik eta bihotzitik ari garela nostalgia pixka bat ere piztu zaigu noski. Erlojuaren orantzak geldi ezin ontan gogora ekarri ditut nire ondora. Usteka bezalkaren man zigon
aterpeura bezalako momentuak nostalgia. Iraganeko ume txikia itzuliko ez den inozentzia. Behin esan zenidan arrazoi zenuen aro bakoitza azte zinatela. Izango naiz une berrien zain, esperoak izango naiz. Aro berria da izango naiz, une berrien zain, esperoak izango naiz. Tira, hementxe gabiltza, diote Goiuri gaur ere eguraldi urkullututa dago gure txatean. Bueno, bai. Inigo, gaur Alkandora ez. Aski polita da Alkandora. Urrengo zuzenekoa da Durango. Esan nahi du Gorka galdetzen digu urrengo... Zuzeneko egunero egiten dugu. Hori da, estudiotik kanpoko urrengo saioa Durangon izango ote den. Pentsatzen dut baietz. Azaroaren 3 da. Honezkera, azaroaren 3, abenduaren 6 barkatu. 6 Durangoko azoka, bai. Hilabete geratzen zaizue. Uste dut tartean... Gertzen zaigu. Zaizue esan du? Hilabete geratzen da. Hilabete geratzen da. Zaizue esan du, bai. Zaizue esan du, bai. Bueno, nire Alkandorarekin sartzen zabiltzate, bazpadenik plumiferak endugu dut. Baina, Gorkak esan du, sarretan zaudete, hotza ez da? Bez, ondo gaude. Ondo, tamainan. Gorka. Hotza Durangon pasako duguna. Hori bai hotza. Durangoko azokan ez dago aitzakierik, baina ez, bestela ondo gara hementxe. Eta Alkandora erakutsi, hemen daukat, jantzita, ez dakit gehiago nola erakutsiko dizuedan. Nik ez dut ulertzen, benetan, txatonek zure Alkandorekin daukaten bai zaletasuna. Unen batean... Ez duz ulertzen? Hau etzai gustatzen. Zaletasuna ez duz ulertzen? Ez. Barkatu. Bai, osondo. Ni banoa, bukatu zu programa. Ez, oso Alkandora politiak edukitzen dituzu, batzuk beste baina politiagoak izaten dira. Orain konpondu. Baina ez dudan ulertzen da, egunero hori, nola eskatzen dizuten Alkandora erakusteko, Alkandora berria den ala ez, Alkandora hori ez dugu ezagutzen. Uste dut, zozketatu egin beharko dugula azkenean zure Alkandoretako bat. Bai? Zakit? Hainbesteko... Zerrex egiten diren negozioak bestearen hauzekin, ez da? Bueno, haizu. Ez dakit. Ez dakit, dio. Ez dakit. Nik badakit, Julen, erresa da, zera, egunen batean zozketa egin beharko dugula, nire Alkandoraren bate zozkatu eta... Zurea? Bai, Goiurik proposatu du, ondo ari da, errex. Agian, kafe orbain bat duen Alkandoraren bat, horrelako zerbait. Hau, bigarren kafea da, eta... Kafe markaren bat duena? Bai. Osa, arrastoa, zikina. Bai. Ez duzu nahi? Ez dugu zuzketatuko, bale. Euskotatik joaten ari zego, kontu, Ez, bale, barkatu. Berai, indiokerrek dio, oso elegante joaten delako Alkandorarekin Goiuri. Bai, egia da, oso dotore joaten da Alkandorarekin, baina ez dakit, baina. Bueno, ez da egiten, hainbeste nire Alkandori buruz hitz egiteu, ez zaitola erosegi egiten ari. Baina, tira, hemen ari gara, kulturgune honek, basteroke izan dituen artista eta artisten artean, iraganekoak, gaur egungoak, eta ez dakit bastero inoiz aritu den, baina akaso datozen hilabete urteetan bertan aritzeko aukera asko dituen artista batek, Sara Azburzak gaur, hiri ilunen umeak kaleratu du, eta entzungo dugu, segituan andoaingo, udal ordezkariekin hitz egiteko aukera izango dugun honetan. Ura gure oean ezin altxa bazterrean eta oso urduri. Denboratzeratzean eskailerako raurrean eta hor nengoen. Ordu luzez etxean sormen betea barnean
urdin berdeak larruzko altza luzeak eta beti oinutsik. Espaloi bazterrean autobus gorri beteak eta begi. Ba, mentxari gara, Sara Zurzaren azkena entzuten hiri ilunen umeak, eta esan da bezala, ba, kaso egunen batean ikusiko dugu, Sara Zurzak basteron joko du eta esango dugu, ba, guk aurreratu genuen hau gertazitekela uneren batean. Baina, tira, bastero kulturgunea hobetu ezagutzeko asmozari gara, eta beste bi gonbidatu, baditugu gurekin dagoeneko prest, gure, bueno, ba, bastero kulturguneko jolaren entrebizatu maien. Esan ohi da garai batean herri batek 3 eraikin nagusi izan bertzituela herri izateko. Udaletxea, frontoia eta eliza. 3 zerbitzu horiek edukita, herriak zituela behar guztiak asetuta. Behar administratiboak batetik, fisikoak bestetik eta espiritualak azkenik. Paradigma aldatu egin da, eta orain esperientzia espiritual horren bila elizara joan ordez, kontzertuetara edo antzerki emanaldietara joaten gara. Horregatik gaur egun 3 eraikin nagusi horiek honakoak izango lirateke, udaletxea, frontoia eta antzokia. Fresko egiten du gaur frontoiera joateko, fresko egiagian, eta udaletxea serio egia da, guretzako. Horregatik udaleko kideak antzokira gonbidatu ditugu, eta hemen ditugu Andoni Alvarez Lete alkatea, eta Marta Lasogoini hezkuntza, kultura eta euskara zinegotzia, eta lehenengo alkate ordea, eta beste hainbat gauza gehiago. Egunon bioi. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Bai. Badakigu lanpetuta, ibiltzen zaretela, eta tarteak topatzea ez dela erresa, beraz, eskerrik asko, gurera gerturatzagatik. Lehenengo galdera da, gaur-gaurkoz zer ematen dio, edo zer sentitzen duzu zuek udal gobernuko kide bezala, zer ematen diola Basterok herriari? Basterok ematen dio, batetik, Andoain herria ezagutzen ez dutenentzat, Andoain nolabait esan bitan zatituta dago. Dago goiko aldea eta beko aldea. Goiko aldea osatzen dute, elizak, frontoiak, udaletxeak, eta beko zonaldea edo da, kiroldegia eta futbolzadia eta daudena, eta gero aparte, azkeneko urtetan gehien hasi den zonaldea, ez? Eta Basterok egiten duena da, fisikoki, eraikinak berak egiten duena da, elkartu egiten ditu herriko bi zonalde hauek, ez? Elkartu egiten ditu, eta ordun, bai goiko zonaldean ibiltzen den jendea eta beko zonaldean ibiltzen den jendea, Basteron elkartzen dira, ez? Hori batetik. Eta gero, Bastero daukana da izugarrizko dinamika. Bai astean zehar, musika eskolarekin, eta dauden ikastaro eta emanaldi eta ekitaldi ezberdinekin, eta gero batez ere asteburuetan, kontzertuak, zinema, erakusketak, denetik Bastero dauka, bizi handia dauka. Huertan hasi den putzua bisalak, ito dizkigu egalak, zure atzmamien aztarnak. Mila gauza antolatzen dira Basteron, aipatu ditugu dagoeneko, hemen egiten diren kontzertuak, antzerkiak, Ana Marik aipatu du abesatza, denetarik badauka ez, sekulako dimentsioa Basterok, kultur zinegotzi bezala lanera iritsi eta horrelako eraikin batek ematen duen lanari aurre egitea, ez da erresa izango. Egia esan da erronka ikaragarria da, baina ikaragarria bezain pozgarria, bai? Zentzu horretan, egila da, Basterok eta Andoainen kultur sailak duen dimentsioa itzela da, eta horri erreparatuta ez da erronka erresa izango, baina esan dutan bezala pozgarria ere bada. Desberdinik uste da, herritar xume izatetik langile politiko izatera pasatakoan horrelako kulturgune bat. Salto kualitatiboa ikaragarria izan da. Bai, beste modu batera ikusten da, ikuspegia erabat aldatzen da, baina ikuspegi horrek ere ematen dizu aukera eraikitzeko, bai, eta zentzu horretan
pozgarria da, bai. Goiuri udalordezkari izanagatik galdera konprometitu hau egin behar diegu. Ez, lasai egon. Baina lehenago ere galdetu dugu eta tira, 20 urte betetzen ari da, ez, Bastero kulturgunea eta zuen, ez dakit, azken 20 urtetan ere Basterorekin lotzen zaituzten une gogoangarriren bat izango da, oroitzapenen bat, Goiurik ere aipatu du, ez, udal ordezkari izan aurreko eta osteko bizitza hortan, aurrera begira jarriko bagina, iragan hartara begira jarriko bagina, zein da momentu gogoangarri hori zuentzat? Bueno, nik hemen momentu gogoangarri pertsonal bat bizitu izan nuen 2000 eta 2015 esango nuke kirol merezimendu saria eman ziatenei. Eta auditorioa ia bete egintzan, nire gertuko jendearekin eta nire ibilbidean parte hartu zuten, eta ibilbide batean badakizue, jende ezberdinarekin, edozein ibilbidetan jende ezberdinarekin egiten dezu harremanak, eta harreman horiek urteen poderioz pixka bat juten dia osten edo zea, baina kirol merezimendu egun hortan denak, nire ibilbidean gertu izan dituen denak etortzeko aukera izan zuten, asko eta asko bintzat etorri ziren, eta netzako pertsonalki une gogoangarri bat izan zen. Eta bigarren bat esango banuke nire alabarekin pirritx eta porrotx ikustea etorri ginean aldi hura, batez ere alabaren irribarrea ikusteagatik, ez? Nere kasuan, pertsonalki gazteriaren inguruan munduarekin harremana eukiteet beti esperientzia eta orain dela 7-8 urte izango ja, Basteron bertan lehiaketa bat ekarri genula, ez? Leloa zan Andoaindarrak Izar, bai? Hasiera batean planteamentu xumea bazirudien ere, lehenengo hautaketa faseak eta gazte lokalian bertan ingen ditun, eta gero, final berezia hemen egin genuen. Eta, egun horretako esperientzia oso polita izan zen. Azken finean ikustea Bastero beteta, ez bakarrik gazteekin, baizik eta Andoaindarra Izar oinarria zen euskeraz egiteko kultura eta ikuskizunak, ez? Orduan hor daukat buruan esperientzi zoragarria izan zen, bai. 20 urte pasa dira, inauguraziotik, 20 urtetan gauzak asko aldatzen dira, aldatu da musika kontsumitzeko modua, iritsi zaizkigu streaming plataformak, lehen zinema geneukanean, asko aldatu da, eta pentsatzen dut Bastero ere aldatu beharko zela garai horietara egokitzeko, zein uste duzu edala, orain gaur egun horrelako gune batek dituen erronka nagusiak? Gizartea etengabe aldatuz doa, eta azkenean, Basterok gizarte horri eskaini behar dizkio tresna ezberdinak kultura kontsumitzeko. Ondo esan dezun bezala, kultura kontsumitzeko moduak aldatuz doaz, eta gure erronka nagusiena da, gure irizpideak eta gure kultura edo nola baita esan zer nahi degun argi eukita, guk nahi deguna da euskara sustatu, euskal kultura sustatu, eta zer horiek dira gure oinarriak, herriko elkarteentzako gune bat izatea hori nahi dugu, baina gure erronka da, garai berri horietara irizpide horiek argi eukita egokitzea. Eta hor daukagu erronka nagusiena. Euskara aipatu duzu eta ez dakit hau egia den, baina niri iruditu zaitze, aritu gara hemeroteka kuxkuxeatzen, orain dela Basterok 10 urte ospatu zituenekoa, eta niri iruditu zait behintzat gehiago programatzen dela gaur egun euskaraz, duela 10 edo 15 urte baino, ez dakit ala den, ez zuek ere sentsazio iguala duzuen, eginda apostu bat euskararekiko? Nik uste azken urtetan, batez ere esango nuke 2011az geroztik eginda da apostu bat. Baina egia esan daturik ez daukat. Eta ni behintzat enuke ezatuko. Baina bai badago da azken urtetan, 2011az geroztik badago da autu bat euskal kultura eta euskara sustatzekoarena. Besteak, oiek ez ditu asko ez duten.
behartsuaren eskeak. Lege derrak munduaren zat, hor daude jaunak jarriak, baina gizona konforme ez da egin zituen berriak. Horrekin ez du beta jasko, langilea eta herriak, ikasi dute mundu zarroni, nola hartu inguruan baditugu beste antzoki batzuk eta aipatu ditugu ez, lehen Iñigok aipatu du Leidorra antzokia Tolosan edo Anamarik eta aipatu dute baita ez, Donostira joateko joera, herrian bertan horrelako leku bat edukita, badakigu askotan bete egiten dela eta jende asko etortzen dela, bada erronka, jendea herrian geratzarena, herrian kultura hemen bertan kontsumitzarena eta ez joatea hiriburura kontzertuak ikustera edo hiriburura zinea kontsumitzera. Hemen hori ez, badago ez, bultzada hori hemen kontsumitu dezan herriak. Zentzu horretan, ibilbide, azken 20 urte hauetako ibilbidean, bermatu da, azken finean, presentzia hori eta parteidetza hori, baina zalantzarik gabe helburuetako bat da, herrian bertan gelditzea, jendea, berez, bermatuta dagolako, Bastero bezalako kulturgune garrantzitsu bat, daukan isladarekin, ez? Horretarako ekartzen dituzue, ez dakit ez, mota guztietako emanaldiak, Euskal Herri mailan ospetsuak diren abeslari edo taldeak, horrere egongo da, ez? Erronka bat edo apustu aldi berean, herrian bertakoa eta pixka bat ingurukoa programatzarena, oreka hori topatzarena. Hoi da helburuetako bat, azken finean uztartzea, ez? Ez ematea bakarrik garrantzia, kanpotik etortzen dan produkzio guztioi, baizik eta herritik eta herrigintzatik esortzen dian ekitaldi hoiei, aukera ematea bertan plazaratzeko beraien ikuskizunak edo kontzertuak, Hori izango da ez beti alako buru ustea orekan on topatu, zenbat igual mainstreamagoa den kultur programaziotik, zenbat ertzetatik dagoenetik, zenbat herrikotik, zenbat euskera, zenbat kanpokotik, zenbat buru, hainbat aburu, eta horre denen gustora aritzea zaila da, denen gustoen aritzea, da azkenean helburua eta lana ez, eta horre aritzen zarete pentsatzen dut, baina hor badago ere ez, lan bat eta erronka, une oroko bat aldatzen ez dena. Hor batetik kontuan izan behar dugu Andoain herri anitza dela. Andoain hizkuntza aldetik, kultura aldetik, politikoki, sozialki herri anitza da. Orduan, saiatu behar da oreka horietan kontuan izaten, herriko taldeek sortzen dituzten ekitaldi ezberdinak, eta kanpotik ekartzen dezunean, pixka bat, nolabait esan, adik eta herritar gehienen nahiak asetuko dituen behar horiek edo asetzen saiatzen gara. Ez da erresa, askotan izaten dira kritikak, zuek ondo esan dezuen bezala zenbat buru, hainbat aburu, baina, hortan saiatzen gara. Denen gustorako zaila da, baina adik eta jende gehiena eroso eta gustora izango den programazio bat eskaintzen saiatzen gara. Horre, mugarriek ere sortzen dute, hausnarketarako espazio bat, 20 urte bete lehenera aritu gara, Anamari, Joni eta Garbiñerekin, eurak, erabiltzaile, kulturgile edo, kulturteknikari hoi bezala, nola irudikatzen zuten Bastero etorkizunean, 20 urte bete dira, baina Bastero hori beste eta gehiago betetzeko erronka ere geratzen zaio, ezta? Pentsatzen dut horre sortuko zirela, ez, etorkizunera begira, hausnarketarako espazioak, mugarriak ez Marta nolabait sortzen duela, ez, zer nahi dugu etorkizunean, noruntzari gara joaten, eta horre hasiko dela nolabait, ez, hausnarketarako espazio bat. Zentzu horrekin lotuta, kontziente gea garai berri bati, eman nahi diogula erantzuna, eta zentzu horretatik planteatuta martxan jarriko dugu prozesu parte hartzaile bat. Kasu honetan, Andoain mailan, kultura mailan
jakiteko zenolako dinamika daukagun eta nahi dugun, bai? Eta hori dela eta, hori, prozesu parte hartzaile batean sartuko gera urrengo astetik aurrera, eta helburua izango litzateke eukitzea Andoaingo argazki, Andoaingo kulturaren argazki erreal bat eukitzea, bai? Eta argazki horretatik bizkat abiatzea, etorkizunari begira zenolako kultur irizpideak marraztu nahi ditugun, bai? Entzulea kokatuko dugu, goizeko 11:26 minutu hemen zuzenean naiz irratian Andoaindik ari gara gaur, Bastero kulturgunetik, 20 urte betetzen dituen kulturaren tenplu txiki honetatik, eta Andoaingo udal ordezkariekin, Marta Lasagoini hezkuntza kultura eta euskara zinegotziarekin, eta Andoni Alvarez alkatearekin ari gara. Andoni, pixka baten Martak erantzun duen bidetik eta etorkizunari begira proposatzen ari zareten hausnarketa espazio horretatik, zein dira, ez dakit, erronkak baino zailtasunak edo, ez? Martak aipatzen zuen, erronka gutxera zein den, baino erronka hori nola gauzatu, ez da gakoa? Kontuan izan behar dugu, gizartea bera azken urteetan izugarri aldatzen nahi da, ez? Eta kultura, eta kultur eragileak, eta kultur taldeak gizarte horren parte dira. Eta horrez gain, daukagu, nolabait esan, kultur talde hauetan edo kultur eragile hauetan bolondrez aritu izan diren pertsona horiek, nolabait esan, alako erreleboa eskatzen nahi dira kasu askotan, gero eta talde hauetan gero eta egiturak ahulagoak dira, eta gero eta zailagoa da, nolabait esan, herrigintzan oro har aritzea, ez? Eta kultur talde hauek, kultur eragile hauek herrigintzaren zati diren heinean, zaitasun horiek dituzte. Orduan, gure helburua zein da, beraiekin batera prozesu parte hartzaile hau abian jartzea, behaien beharrak identifikatzea, eta udalak bere baliabideak erabiltzea hauen lana laguntzeko, babesteko, eta azkenean Andoaingo kultur eragileak eta taldeak bizirik jarrai dezate. Hor sortu dira azken urteetan, eta hemen konprometituago akaso galdera. Kultur eragileentzat gero eta zailtasun gehiago bihurtzen diren gai burokratiko eta legalak. Askotan, Andonik aipatu duen bezala, Marta, zaila da kultur eragile bat bere kabuz aritzea, aurrerako jardun horretan indarra mantentzea, eta batzuetan kulturgileak topatzen du, udalaren ateetan halako zailtasun burokratiko bat. Akaso azaldu behar da, ez da? Ni neu ere kulturgile naizenetik eta ulertzen dudanetik zailtasun hori, udaletxeak askotan ezinbestean behar duela hori guztia gauzatu, eta egin dezaken gauza bakarra dela, lagundu, pedagogia egin, eta erreztasunak jarri, baina garaiak aldatzen ari direla, eta duela 10 urte, ez gehiago ere 10 urte, gauzak egiteko ereduak gaur egun askotan ez duela balio, ez? Eta hor badago, ez? Olako pedagogia kolektibo bat edo egin beharra, ez? Bai, zentzu horretan, herriko taldengatik jaso ditugu kezka, utxuneak eta gabeziak, ez? Andoni komentatzezun, belaunaldi falta horren emaitza da, ez? Orduan zentzu horretan, ahaztu gabe, azken finean, udalak legea betearazi behar dula, horrek ez du ukatzen, prozesu horretan bide lagun izan behar gehala, eta komentatzen dituzun arazo burokratiko guzti hori aurre egiteko, laguntza berezia behar dula kasu honetan herriko kultur talde edozeinek behar dula laguntza hori, ez? Eta orduan hortan, erreztatzaileak izan beharko ginateke, ez? Bai. Diagnostik hori egiterakoan bestalde, aipatu dugu sarreran, guretzate asko lotzen da Bastero musikarekin, naiz eta asko zalor gehiagok ere izaten duten aterpea, ez, kulturgune honetan, eta Bastero herri musikala izan dela, gaztetxetik abiatuta, berebiziko indarra izan duen herria, eta tira beste hainbat esparrutara ere zabaldu dena, ez da. Baduzue, egungo egoeraren diagnostikorik, askotan esaten da, gero eta gutxiago dira, musika taldeak, garai batean lokalean elkartu eta azten ziren, ari da horre aria eteten edo badago oraindik indarrik herrian? Badago, hor udalak dauzka hainbat lokal, nolabait esan herriko musika talde ezberdinen eskura, eta aria ez da eten, ez? Beste gauza bat da, agian musika mota aldatuko zen, agian jende horren
harremantze sare hori edo aldatuko zen, baina aria ez da eten. Egin dena da egokitu. Eta guk argi daukagu udalak erreztasunak eskaini behar dizkiela musika talde berri hoiei eta baliabideak eskaini, behaien lana eta behaien enseilu horiek eta modu egokian burutu ahal izateko. No te dejará dormir este estrépito infinito. Udal ordezkariarekin ari gara, baina hemen egoteak ere nahi gabe ekartzen ditu oroitzapenak eta etorri zaite burura Ismael Serranoren lehen pausoari haietan Fredi Marugan gitarristarekin eskuz esku ibiltzen zenekoa eta Andoaina etorri eta kontzertu hartaz asko gozatu izana eta Julen lehen ere zuk aipatu dituzu batzuk kontatzen hasiko bagina ondo uste baino gehiago dira. Gehiago eta onak. Bai, kultura maite duen ororentzako, eta pentsa, gu ezkara Andoaindarrak eta zenbat etorri garen Andoainara Astero kulturgunearen erruz nolabait esatearren, ez? Eta uste horrek ere egiten duela, lehen Andoni berak esaten zuen, ez? Andoaingo ezten jendea, bada erreferentzialtasun puntu bat hartzen duen antzokia, eta horrek ere ematen dio nolabaiteko, lurralde mailan, lurralde historikoan, Gipuzkoa mailan esaterako, erreferentzialtasun bat, ez? Eta uste dut gure horren adibide bagarela, hain gertukoak izanez, hain urrutikoak ere ez, baina ona askotan etorri garenak. Bai, eta horren adibide bat Andoain geraleku bezala hartzearen adibide bat bada, ez? Probintziakoa den jendeak akaso Donostia hain gertu izan da, erresago izan lezake Donostiara joateko joera hori, baina Andoain kulturzaleen geraleku bezala, erreferentziazko leku bezala izateak, asko hitz egiten du Basteroren alde, bere garaian eta oraindik ere Andoaingo gaztetxearen alde ere, Andoaingo gaztetxeak ere eskaintza benetan oparoa izan du musikari dagokionean, eta begira ez, kulturaren alorretik izan da ere, probintziako jendearentzat Andoain horrelako gauzetarako geraleku izateak, gauza ederra da. Ja, baina eta kontatzen hasita kontatuko dut beste bat, Andoaingo gaztetxearekin lotutakoa, kontzertua genuen, Lauroba taldearekin bertan, eta nik biharamunean 14 orduak egin behar nituen, mendi martxala urtez baina egiten dana, aralarren barrena. Eta kontzertua proposatu zuten da nola azaltzen diozuzuk rock talde bati, ez nik kontzertu honi uko egin behar diot, urrengo izan mendira joan behar dudalako. Baina 14 orduak luzetxo egiten dira, goize abiatu behar da mendira, eta tira, kontzertu hori onartu nuen. Eta iritsi ginean Burundanga izeneko talde bat zegoen, tartean Inigo Serrulla, Txiki, Ander Berzosa, eta gaur egun, baztakite, Izarorekin, edo Inigo Bakarkakoan, edo beste bat talderekin dabiltzanak, Lierrekin Ander, eta eta esan ziuten, barkatu eske proposatu digute, ez dakit non jotzea, eta inporta zaizue kontzertuaren ordena aldatzea. Ostra, nik ja bizpair ordu egin da, baina momentu hortan gauza bera. Rock and rollaren giroan, antxe gaztinen, eske niri gaizki datorkitze bihar mendira joan behar dut, hori ere ez dut esango, antxe, atera trago bat eta goazen. Eta nire bikote zenarekin 14 orduak egin behar nituen. Egin zenituen? Tolosara heltzen ari ginela 14 orduak bukatuta onartu nion gau pasazari nintzela eta alaxe joan nintzala, baina ez nire erruz, ez gaua korapilatu zitzaidalako. Nik esan behar dut, alegiti pasa zinela, ikusi zintzela pasatzen. Iritsi nintzen da sano xamar. Hori bai, afaltzen terraza batean lo hartu nuen, eta eskerrak ordurako ja testigantza eginda nuen, eta kontautan nukan egi guztia. Askorako ematen du kulturak asko batzen gaitu, eta Andoaingo kulturgune honek uste dute, euskal musikagintzan ere baduela referentzialtasun hori eta jarrai dezala izaten, Marta eta Andoni, ze benetan ederra da, ez denera aipatu ditugu, nazioarteko artistak, Jos Mustaki bera entzun dugu hemen, baina Ismael Serranoari gara orain txentzuten, baina euskal artistentzat ere bada, alako geldileku beharrezko bat, eta jarrai ezazuela, horren harrera leku izaten, ze benetan eskertzeko modukoa da. Bi hoi gozatu gaurko ekitaldia, spoiler txikia egingo dugula onartu dugu lehen, ze Mikel Morenorekin ariko garelako horretan kontatu dugu zerbait, Laizer Ixier ore jantzuteko aukera izango dugu, beraz, spoiler txikiak egiten joango gara, baina dena ez dugu kontatuko gozatu, eta 20 urte hauek izan dezatela, beste 20 urtetarako indar hartzeko baitzakia. Eskerrik asko, gonbidapenagatik eta zuek ere gozatu. Zan ondo. Eskerrik asko.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Ostegunero, 15 hemen, arratsaldeko 7:00. Naiz irratian. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larunbat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz irratia. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaleko 6:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oye, te he grabado todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan eman nuen oso osorik. Eta handik 3 egunera zinta hori falta zen. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen nituela, eta zeinek esaten ziren ezetz. 5 urteko aurrak, etxera etortzen balen bazian, ni magisteritzako tituluduna nintzanik, bueno, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Barzoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera edo, aurrek egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herriz kapaiatik debekatu garen horatu hori. Ez dena Naiz irratian. Asteartero iluntzeko 7:00. Keep calm and bigarren kafea. Hasi gara hemen gauza kontatzen eta bigarren kafean ez gara sekretuak gehiegi gorde zaleak. Gure hurrengo gonbidatua musika entzun eta hasi da, tapa, mai gainean jotzen, Julen. Nik onartu behar dizut urte asko dira ezagutzen dudala eta atzor arte nuela bere izenaren berririk izan. Tira, gauza korrela izaten dira. Zen artistikoak ezagutzen ditugu jendearen akaso askotan eta baina badakiz horrelako produkzio lanetan ari zarenean eta jendearen berri ikartzen hasten zarenean sorpresatxoak ere agertzen dira eta azkenean jakin duzu eta begira, gauza gehiago ikasi duzu. Ez dakit, Jon Oiartzun edo Jomes deitu behar diogu, baina egun honetan, ongit horri, bigarren kafera, Jomes. Egunon. Bueno, urtetan Jomes izan eta gero orain ez du gehiagin aldatuko, ez da? Bai, jakintzazue, negoit izena Jomes, zeugetela goita bizenare, bai, Jomes Hamilton. Jomes Hamilton. Jomes bakarrik, abizenetara, zeuka. Jomes Hamilton. Oinen digatera daba, Hamilton tasun hau. Egile esan, nuke jakingo esaten, baina txikitan Johnson, ez egizatik Jomes bilakatu guan, eta Hamilton hori jarriziaken, kuadrillako beste batek nik uste telebista porno gehien azizkianak. Zatik esaten dauz, geho enteatu nau, John Holmes Hamilton, omendek era el rey del porno duro. Ara? Pelikula bat intzien.
27 centimetros, etzagit, hola. Matxo maitia. Tintini buruz hitz egiten hasi gara, orain. Badaukat hemen soinu mailean, zensur izenako gauza bat. Mateo. Zenbat zentimetro? Modernitate hauek, ze gauza dian, bai, xelebre xamarrak. Bueno, entzulen artean Homes ezagutzen ez duenarentzat, musikari nekaezina, ez da izen bat instrumenturekin txunditzeko gaitasuna duena, Bape taldeko fundatzaileetakoa, Anarirekin aritutakoa, La Jodedera taldean orain entzuten ari garen honetan ere bai, eta beste hainbatetan, ez da izen bat musikari ere pasa diren, haren eskutatik, eta tira, gaur gureraino heldu zegu. Ez da errore bak edetzeatu behar dugu. Fundatzaile ez, ni Bapen hasi niten, ni asteako ja martxan zinok, aspaldin, bai, nik ego hasi nitxoan, bajistan partez, bajista gutizianen, ni esartu nitxoan bajista bezala, gero, bueno, pues abestik ateatzeko taula, itik ginen, pues aldatu bizkan nik gitarra jartzen nitxoan, beha bajuakin, da zera, azkenera ginen aldatzea, eta nik gitarra gotzen bilegatu nitxoan, da beha gitarrista bajua gotzen ere. Baina aurretik, ni oso zalian itxoan gaina, muy fans. Eta alako batian, de repente, bilatzea izantxe, aztena jo batian behegin gotzen, eta en fin. Aizulen, hemen hemerotekaekin aritu gara, Goiuri eta egin dugu, 2012ko maiatzera salto, hain zuzen ere hor gertatu zelako, ez dakit, olako momentu berezi horietakoa, bastero kulturgunean. 2012ko maiatzaren 18an, uste dut izan zela, musika zuzenean atariak jaialdi akustikoa egin zuelako Andoainen, eta hemen, basteron, eta aipatu ditugu lehen batzuk, eta aipatuko ditugu gehiago, berriro. Gorka Urbizu, Xabi Solano eta Dezeta, gara, argia itzali digute. Oi, no! Eske jaialdi akustikoak izaten du hori, ez? Argi gutxixago behar duela. Bai, goxoagoa eta... Ara berriz ere piztu izki dute. Argia pizten dituztenan bidaltzeko seinal izaten da, Bai, oraindik hementxe gustora gaude. Baina horixe bai, egin zutela jaialdi akustikoa, musika zuzenean ataria babeste aldera, eta hortxe egon zirela Gorka Urbizu, Xabi Solano eta Dezeta, Koldo Soret, Salva Urain, Joseba Balestena, hainbat, Okenea Berrego eta Mariano Hurtado, Igor Artzuaga eta Luis Bil, Gaizka Insuntza, La Jodedera, Imanol Ubeda eta Toño Muro. Eta beste batzuk ere bai. Eta nintzen enteratu. Gaztetxo zinen artean? Gaztetxo, eta orduan ezin etorri, eta klaro, arazoak. Baina Homes hemen zen, kontzertu berezi hartan, kuadrian magoa juntatu zinaten, Homes? Bai, egin zengo jotzez aparte un hortan tokatu itzeiak nahi, zuzeneko soinuak argabatzea. Ara. Bai, zeko jogin eiz izkian bideoak, talde bagoitzakin bideo bat egin zian, eta hortako soinu ondo hartu nahi zian, da hemen zitorri ditxoan nina estudio portabliekin, eta jarri ginen, eta grabatu ginen, eta grabatutak kontatu ditxoan, bueno, pues previo sartu ginula mikrofono batzuk, eta saturatu itxezien, grabak, eta nahiko zaila izan nuen geho aurreateatzea, ze esango dite, zeude kantu batzuk igual, korotako dau mikrofono hortatik hartuta, ze beste mikrofono guztik etzien saturatu itxezielako, eta bueno, kriston lanak hartu inizkin. Eta, bai, guainikan kobratzeko netxo baina, kojo... Horen badakit, zergatik kojo que... Ez zen etorri. Hombre, hori ez etorri. Muzik egin dion gure gonbiteari, esan dut, grabazio badauka, eta espero dut grabazioa kojo, gaur garai hartan baino hobe joatea, eta ez eukitzea prebiorako konexio xeleberoiek. Luzatuko dizut bizia... Egia esan, kontzertura berezi izan zen, urte batzuk igaro dira, baina desente urte lehenago, izan zen, inaugurazio ekitaldia, 2003 urtean, eta bertan zen, gaur arratsaldeko ekitaldia ere, aurkeztuko duen Ixiar Oreja musikaria, hau ere, aski ezaguna, eta Ixiarrek gaur ere zintzen gurekin izan, lanean ari zelako, baina galdetu genion, aurkezpen arengatik, duela 20 urteko momentu hartatik, eta ea ze oroitzapen zituen. Duela 20 urteko ekitaldiaz dudan eroitzapena, ez ere zara, esan behar badut. Etorri zitzaidanean zinegotzi Marta Alasa esanez, duela 20 urte bezala
Basteroko inaugurazio ekitaldian Alkainek eta Bilok parte hartu zineten bezala, nahiko genuke 20 urte beranduago berriz ere zuek aurkezpen hori egitea, eta esan nion, egia esaten nahi bazu, ez naiz gogoratzen, ez dut gogoan hori egin izana, bai, Alkainekin gauzaren bat edo beste egin izana bai, baina ez nun gogoan. Eta argazkiak daude eta erakutsiko izkitzut, eta halako batean argazki bateak utzi zian non Alkain trajez eta elegante zeon, eta ni hor erdi hippie jantzitat esaten nuen, ze aurkezpen moten genuen. Eta gero handik egunetara Ainarak bidalitzean beste argazki bat, non Bilok beltzezko eta hola geunden, alare nahiko Cindy Lauperneon argazki hortan, baina egia esan berbaizut, ez dut gogoratzen zer arraio egin genuen. Irudiak hor daude, eta normalen gogoratu egin naiz, baina ikusten dut, ja urteak aurra dazela, eta nire oroimena ere ez dala egunekoa. Ez da, Jome, zuri inoiz pasazaizun, akaso, bai, nik ere uste dut horrelakoak izan ditu dala, ez? Kontzerturen bat, edo horrelako ekitaldiren bat, eta urten bueltan norbaitek gogorarazi eta esan, ostras, hori ingo genuen, baina memoriak ez ditola oso garbi irudikatzen. Behin baino gehioten, memoria ez den, nire fuertia egina esan, eta balde izetaz gotzea juge generalean, berriz deitzegoen, imaginatu da, ezagurutik handitu, jotzaguteko, beti goatzeiz, antzearkia falduan. Esate, hostia, bai, juningo atxu, bai, zegoatzen hauan ikiarri ondo, beste egiguan egatu gatuko. Plateren kabitze zuen eskalope jangin ginen. Bai, beti hola izate, ez egotzen igual lekuan nola zea gurtia pasetan, baina nola izan zarua, baina, hostia, nuna faldu ginen, egitea, bai, zearkia faldu ginen zea, eta hortaz gotzea atxu. Ba, Ixiar Orejaren zuten jarraituko dugu, baina Ixiarrek bakarrik, ez? Aitor Mendiluzek ere gogoratu ditu, bere Basteroko lehen oroitzapenak. Eta oso okerrezpan naiz, urteak ere badira. Eta hau, hobe hasiratik entzuteko aukera badugu, hemen ere nahastu gara nolabait, eta hau Aitor Mendiluzek duen lehen oroitzapena. Ba, Basterorekin dudan lehen oroitzapena, eta oso okerrezpan naiz, urteak ere badira. Bertso eskolan genbiltzala izan zen olako proposamen bat, edo pixka bat informazio truke bat, edo pixka bat zer beharko lukeen, nola beharko luketen herriko instalakuntzek, eta olako zerbait, gogoratzen naiz, garai hartan zerbait itzein izana hartaz, eta behar bada helarazi izana ere bai. Orain, zer esan genien, esan hori ez dut gogoan. Eta hortik kanpora esan nuke, ja lehen aldiz bertaratu, zerbait ikustera behar bada, bertso saioren batean gogoan daukat, orduan txapelketa, Gipuzkoako txapelketa edo izan zela, eta saioren bat andoainen ere bai, eta uste Basteron izan zen saio izan zela, ni bertaratu nintzen lehenengoa, oso okerrezpan naiz. Bertso saio asko izan dira Basteron, eta Aitor Mendiluzek ere bereziren bat oroitzen ote zuen jakin nahi genuen, eta alaxe galdetu diogu ari zuzenean. Bueno, Basteron saio asko izan dira, eta zorionez, haietako desentetan egon naizela uste dut. Eta saio gogoangarriak, Sagararen aldeko saioa egin izan da urtero, eta hainbat arrazoiengatik izan den da gogoangarria, izaten da berezia, ez da. Berso mailaz aparte, ze uste saio politak atera izan direla, motiboak berak, egiteko moduak, antolakuntza zainduak, eta berezi egiten dute, ez da. Txapelketako saioak, bestelako jaialdiren bat, behar bada Euskaldunaren mendeurreneko jaialdia, niretzat ere berezi izan zen. Gogoan dut baitere, bertso derbia, azken bertso derbia bertan egin zenean, gure amari ere keinu bat egin ziotelako, eta unkigarri izan zen, guretzat eintzat. Ez dakit, nik uste, hainbat eta hainbat bizipen, hainbat momentu du azaltzen direla memorian, ez da. Ez nuke bakarra bere iziko, baina uste dut, hainbeste izatea berak ere aski esaten duela Basterori buruz. Eta anekdotak ere galdetu dizkio, anekdotaren gati galdetu dio Aitor Mendiluzeri. Anekdotarioan begira hasita, nik uste dut 1000 gauza txiki egon daitezkela, ez da. Baina
ez dakit, behar bada sairen batean ia berandu sartu izana, emanaldi berezin batean, teloiaren atzean pasian ibili eta ohartzerako kontxo, nire momentua da, eta ni hemen pasian eta joan behar izatea. Sartu nintzen lehen aldian gogoan dut, ia galdure egin nintzela bertan, ez nituen ondo kontrolatzen sarrera irteerak, eta aurrera eta atzera eta gora eta bere ibili nintzela ere gogoan dut. Eta gainuntzen, ez dakit, sensazio berezi bat bai, behar bada holtzatik nahiko areto vertikala iruditu zait beti, eta alde hortatik sensazio bereziak, saio ematean pentsatu ere bai, norbaiti txanpon bat erortzen bazaio, onaino iritsiko da, ez dakit, holako txikikeriak behar bada. Horrekin geldituko nintzateke. Anekdota mordoa izango dituzte eta noski Aitor Mendiluze eta Ixier Orejak ere kontatu dizkigute batzuk ere. Ixier Orejari galdetu diogu esaterako azken 20 urte hauetan ze aldatu den, ze suposatu duen Basterok, nola laburbilduko lituzken? 20 urte badirudi urte pila direla eta izan badira, baina agian nire bizitzako urterik intensuenak izan direla esango nuke, naiz aurreko 20ak ere nahiko toperakoak izan ziren, baina egia da lan aldaketak, gero amatasuna, bai nahiko topera daukat buruan izan dela, eta gero aparte bizitza soziala eta kulturala eta gainerakoak, bai, urte luzeak izango ziren, baina badirudi atzo izan zela. Eta ez dakit esan daiteken nire aurkezle bikotea zein izango den gaurkoan, beraz ez dut esango, baina lehengoan esaten nion, zure adina nuen, gutxi gora bera, eta nik ez dut hain urruti bera sentitzen, naiz berak seguru oso urruti sentitzen nagoen. Ez du esango Hau da Ixierrek. profesionala izatea, Guri ies egingo liguke izenak. Nik esan dut lehen dagoeneko? Esan duzu? Bai, spoilerra egin du nik, baina igual oarkabean igaro bada, ez dut berriro kontatuko. Izatez, Ixier Orejari galdetu diogu, gaur arratsaldeko ekitaldiaren inguruan, eta profesionalegi esango nuke, Ixier? Arratsaldeko ekitaldia izango da fina, beroa, oso herrikoa, eta ilusio handiz egindakoa. Eta nik uste dut, herritarrek estimatuko dutela, beren herritarrako holtzan ikustea, nolako gauza politiak egiten dituzten, eta hunkigarria izango dela iruditzen zait. Hori besterik ez dugu kontatu, baina gu spoilerrak egiten hasi gara eta kontatu dugu, gaur gurean Mikel Moreno izango genuela, hain zuzen ere Mikel Morenok ekitaldi horretan abestu egingo duelako, hainbesteraino konta genezaken. Eta telefonoaren bestaldean dugu, Mikel, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, Ez dakit inork esan ote dizun, Mikel, hau konta ez zitekeenik, baina gu ja kontatu dugu, eta tira, hemen aurrera egitea besterik itzaigu geratzen. Arratsaldean ekitaldi berezi horretan, Ixier Orejak aurkeztuko duen, eta norekin aurkeztuko duen berriro esango ez dudan ekitaldi horretan, kantuan ariko zara, eta pentsatzen dut Andoaindar batentzat ere berezia dela oso, ez, Basteron berriro aritze hori. Bai, oso polita. Herriko maldietan eta, hartzea, nire kriston ilustaz azkenean lagunak hartzen gea, eta esan duen bezala, gaur egun ezagun, ongo gea, 20 urte urrena batzen, eta kriston plaza. Plazerra, bai. Ez daukagu ikaragarrizko audio ona telefonaren bestaldean, baina gutxorara Mikel entzuten dugu. Mikel, asko izan dira itzakiak, ez? Esango nuke Andoaingo futbol taldearen urte muga zela, garai batean kautaren gorakada ikaragarri horretan, orain bakarkakoan, une askok ez, lotzen zaituztela herriarekin eta Basterorekin, eta horregatik ere gaurkoak izango duela ez berezitik. Claro, Bastero beti hor, 20 izan dira, beti aukera eman herriko jendeari bertan gure lanak aurkezteko eta babesu izan dugu. Hor gaude ez, guk baitare lagungo eta aurrera bateko. Zizut azkenean horekin 20 urte, batzen izan eman genuen domana.
Arazo asko ditugu Mikel entzuteko. Saiatuko gara berriz ere konexio hau egiten, baina bestela ere, entzulari aurreratuko diogu gaur arratsaldean bera hemen izango dutela Basteron eta kaso hori izango dela modurik onena bera entzuteko. Ea orain Mikel, egunon? Bai, entzuten Ez moztu egiten da, Mikel, lasai estaldurarekin arazoak izango ditugu, baina tira, aipatu bezala Mikel Moreno gaur izango da arratsaldeko ekitaldi horretan, 5 minutu eskas arratsaldeko, eguerdiko 12etarako, eta gurekin dugu Jomes aipatzen ari ginen, kontzertu, momentu asko izan direla, Jomes, eta aipatu izan dugu ere, Andoainek baduela, ez, lehen ere zen musikal hori gaztetxiko girotik abiatuta, lehen ere anekdotaren bat kontatu dugu kemendik, baina zuk askoz gehiago izango dituzu, egonda ez, betidanik, joera bat edo zen musikari eta musikazale bat herri honetan. Hombre, bai, por suerte, ez tegin donen zen gu oso gazte ginela, beti biltze ginen gaztetxe ingurun, eta ze esango, aste arte txar baten igual, jesuiston, taldia ikusteguan lehiotik ganez, ze esango, etortzen joan, Alemanitik-an, Holandatik-an, Amerikanuak, Australianuak, han derrepente azaltzeguan furgon eta Mercedes zarroitako bat, eta ateatzei joan, tenderetiak hartzen ziren, sukaldatzen azte joan, gero atxaldian kontzertu gautzen ziren, ikerretea, hola musika atxu, espero ez teken, DX, eta hola tipo raruak, hola, eta ze guztua, aukera hori, ez, bate, por suerte, oidek, ez esango, kasualidadiadek, baina, oidek, azkenian, etortzen joan taldiak, Ameriketatik eta etortzen joan, etortzen joan jendalen Bartzelonan eta Madriden jotzea. Eta gau, haik izaten joan, ostirala, larun bata generalen. Orduan, hastian zehar, betire jasotzen ziren Andoaingo gaztetxean jotzeko zea, ez da, eta beti, etortzen joan guztik, beti Andoaingo gaztetxetik, pasatzen joan baita arrasateko gaztetxetik, bazeudeko leketxe honde gaztetxean, nola bat pixkat, zirkuituan sartzen joan gaztetxe egiten, ez? Euna bazeuden, denetan gotzen ziren bestela, Andoainen bintza bai. Eta, hori ere aberastasuna, nahi gabian horako kontzertu gaitzeko aukera hori, gauza harrak. Lehen ere aipatu dugu, kojoki iskin egin dibula, baina kojoki inoiz kontatzen du Dave Grohl bera ere izan zelan, doingo gaztetxean jotzen. Eskrinekin, Dave Grohl jotzen zian, bateria eskrinekin, eta eskrin ustet behin eo bitan etorri jote zian. Eta Green Day ere jotazio, famoson artian hola gotzen hau Green Day jotzien, 50 pertsona bat ziren gaztetxian nahi gehitzen, eta urrengo urten berogramoa bete ziren. Hola, Eta noski, sustrai horietatik herriak pixkanaka hartu zuen bidea, beste espazio bat ere izateko, eta Bastero izan zen beste espazio hori, noski ez musikarentzat bakarrik aipatu dugu, ez, Aitor Mendizurekin, bertsogintzarako, antzerkirako, zinerako, beste gune bat, Aitor Mendiluze berari ere galdetu diogu, zer eman dion herriari Basterok, eta hause kontatu dugu. Bilgune bat, referentzia gune bat eskaini diola, hainbat gauzetarako espazio bat, nik uste dut asmatu dela behar bada programazioarekin edo espazioaren erabilerekin edo espazioen erabilerarekin, ze hainbat ekintaldi, hainbat ekintza burutu dira bertan, bai kanpotik zetorren jendearekin, nolabait esateko, kanpotik zetozen ikuskizunekin, baina baita herriko ekimenei espazio bat eginez, eta uste horrek erreferentzialtasun bat eta pixka bat gune berezi bezala bizitzeko aukera bat eskaini diela herritarrei. Hortxe Aitor Mendiluzeren hausnarketak, Isiera Orejarenak, Jon Oiartzun Jomesenak, Mikel Moreno ezin izan dugu behar bezala entzun, baina eskertzen diogu saiak ere eta guretzat hartutako tartea lanean ari zen, eta gaur arratsaldean izango da, tira, 7 laurden gutxietan alkatearen harrerarekin abiatuko den, eta txistularien ekitaldiarekin arratsaldeko 7etan ere abiatuko den ekitaldi hori. Guk agur esan behar dugu, Joms, mila esker benetan, plazer bat izan da, eta izango ditugu, aitzaki gehiagora, bertxotan aritzeko. Eskarrik asko, ditu berrizen izunean. Julen Goikoetxe Arbegozo, aste artean ikusiko dugu elkar. Onde bili? Goiuriz Izarrandi asteburu iritsi da, astelenean arte. Eta astelenean primizia. Astelenean primizia, bai, Silvio Rodríguez euskeraz kantatzen entzuteko aukera izango dugu, Jon Maia izango da gurean, baita Gorka Hermosa soinu jolea bera ere, ark bideratu du nola bait, Silvioren euskerazko kantu hori. Gauza gehiago guztiak ere kontatuko dizkizugu, baina orain agur esateko ordua iritsi zaigu. Eskerrik asko, baita Bastero kulturguneko jendeari, Andoain udalari eta hemen hartatu gaituztenei, eta gu bagoaz datorren astelener arte izan ondo. Aio!
Keep calm and bigarren kafea.